Agurterdi, Zaldibarko Olazar pilotalekutik bertako torneoaren finalak jokatuko dituzte gaur. Hiruetatik lehen da bizikoa. Irudietan dauzkatzuen bi emakumeen artekoa izango da. Bizkaitarra bata, Arabarra bestea, Enara Gaminde, Elastiko eta Gerriko Gorriz eta Urdinez berriz Leire Garai. Laukiztarra lehen da bizikoa, Gasteiztarra bigarrena. Aurrez kanporako eta bana gainditu behar izan dute. Eta aurten ez dute aurreko bi urtetako irabazleek parte hartzerik izan. 21 urtez azpiko pilotariei dei egin dietelako. Enrique Agirrebeitia, ongi etorri. Egunon. Zer moduz? Ondo. Ambienti honek ikusten da, eta egualdi ondoan ez da zerin, ondo. Bueno, zuek aukeratu zenuten, edo erabaki zenuten aurten gaztetxeagoei atea zabaltzea. Bai, mutilepe hota bat urtetik beraku jogatzen da Lauterdi barru, da pentsatzen duen neskape, hota bat urtetik beraku jarti. Hala ere, ziurtatuta dago maila. Ondo bai dabiltza, azken boladan lehen da biziko partida honetan ikusiko ditugun beniska hauek. Bai, garai lehendi da ezaunero izene gehiagakona, da oine... Enara, Gamindez oine barritxu da bai oso ondo da bil. Injerradeko asko, da klau. Garaike jugada gehiagako bai Gamindezek injerradeko. Da ber hor zeinek bentzitzen da ber. Nipen dute Gamindezek zerin da ikusi diario baskun da hemen da eta injerraz apurba dominio ingo da dela. Eta ero dominio ingo da maitu da errezak. Atzelaria da. Bai, atzelaria. Garaik aurreko joku gehiagako. Sakea Enarari egokitu zaio. Oso ondo abiatzen da sakearen bila. Naiz eta lehen da biziko erdi-erdira atera duen. Atzera pelota edarki gozatuz. Ezkerrez zabaldu. Lan asko ematen duen pilotaria da Leire, langilea. Naiz eta dominatuta egoen etxitzen ez duenetakoa. Lehen da biziko tanto honetan ikusten ari gara, partidak zer eman dezaken. Asko kostatzen ari zaio, naiz eta mendean hartuta izan aurkaria, bukatzea Enara Gamindari, tanto ona jokatu dute. Bai, tanto ona jokatu dute eta injabe, komentetan ibilia jugadi. Batak emonda besti jugadi ingureta, injau jugadi, klar. Dominiote dagoen jugadi, besti kondorra euskero, tanto iti errezak bizetan da. Bi izar nagusiak gaur egun, emakumeen artean lehen aipatu ditugunak dira. Amaia Aldai eta Olatz Arizabalaga, baina esaterako, zuk esan duzun Diario Baskoko final hartan Enarak Amaiari irabazi egin zion, eta duela gutxi Leirek ere mendean hartu zuen Olatz. Bai. Bada zerbait. Bat eta huts, Enara Gaminderen sakea. Asko gustatzen zait botea nola egiten dira pilotari. Saketan juten da aurrelari baten morun da. Gorputza itzela eta injerra eta zera dominio. Oso jokaldi ona. Ikusi du, lehen da biziko tanto horretan mugitu beharra daukala aurkaria tantoak lehenago bukatzeko. Bai, sakera eta juten da ganera aurrelari baten moruen. Junte, da gero, klaro. Aukeri hartzen badago horrien erreza da tanto ditu. Da hori ez da ingu bakarrik. Lehen bebozen Lauterdi barrun pelota dezek ondutxe benak, hazi Barriola, Beloki, Arretxe, horretan atzela izin arren Lauterdi barrun ondutxe. Da injerrin dominio euskero, nagorek eta ondutxe Lauterdi barrun, baina aide ipari, injerrin dominita ben da hori pastan da. Izen handiak aipatu ditu Enrique Agirrebeitiak Lauterdiaren barruan. Erdi-erdiko sakea, Enararena, beti gora, ondo altxadu. Leire Garaik, ez du gozatu ezkerrez, oraintxe izan dezake Arabarrak agintzen hasteko aukera, baina ez du baliatu, eta berriz ere defentsa lana egokitu zaio. Gurutzatutako pilota, hor eroso sentitzen da Leire. Batzutan botera, bestetan airera, gero eta atzerago bidaltzen ari da Bizkaitarra Arabarra. Barruan da hau ere. Txaparen gainean, ez dio minik egin. Beste aukera hau baliatuko dute. Zabalera, ederra izan da Leireren jokaldia.
Oraingoan dominatu bai, baina bukatu ez. Bukatu ez, da gero Garaik arrepu da nien pelota hona, tantu bukatu. Final aurreko partidan beste bi ordezkariak Zabaleta izan zen eta Etxegarai. Emaitza ikusita Gaminde eta Goiuri Zabaletaren artekoa ikusgarria izango zen. 22-20. Bai, oso ondo partidu hona jogatu den da lan asko ingegan, bihar asko inge, jenti asko guztabako. Lehen da biziko tanto egin du Leire Garaik. 22 izango dira hiru finalak. Ota birez, bai, hiru finalak. Ondoren lauterdian Unai Amiano eta Oian Etxeberria ikusiko ditugu eta Binaka, Beñat Zubizarreta eta Ekain Lizeaga, Ander Murua eta Javier Juairanen kontra. Enararen okaldia ezkerrez, bolea sartuko da orain. Leire iritsi. Batetik bestera ibili dira bi pilotariak. Aurrean Enarak utzi, iritsi Leire, azkar bukatu beharko bestela. Berregita amaituko dute, biparetarekin amaitu du jokaldia eta partidak gogorra izan litekela ematen du. Bai, oingo morogo tantu ginez gero garrez asko egiten baitu igerrikotza. Gaminde junta eskerra askotu kontu den, gero boti itza apur bat txos morun eskumera eta eskumia horma bizek oso ondo aprobetxu. Atxeden hartzeko aprobetxatu dute pilotariek naiz eta denbora ez duten eskatu. Amaia Aldai dago Enararen botilero eta Leirerena beti bezala naia. Pixkanaka Olazar pilotalekuko armailak betetzen ari dira. Giro paregabe izango dugu betiko legez. 3-1 Enara Gaminde aurretik. 3. ekitaldia da emakumeetan hemen antolatutakoa. Deja da egiten ahalegindu da, baina txapapera ateratzaio Bizkaitarrari. 2. tantoa Leirerentzat. Gasteiztarra pilotari gogorra da. Oso opari gutxi egiten dituena. Bai, fin eta leku eskotara heldut eskerra Zabaldera eta oso ondo mozten da eta pelotan ondo egiten da. Oine Gaztiatatik hasi dira, honek Leire Garaik Zabalaga eta honek edade gehitxu azazizien pelotan da. Honek Gaztiatatik datozenok hobeto moldetan dira. Sakez egindako tzat apuntatuko dugu, baina errestuan utxe egindakoa izan dela esan genezake. Indarrez gaina hartzera joango zen seguru aski, ez du lortu, pelota ezpaitu bat ere gozatu. Apur bat etorri zago ganera. Lehen da biziko berdinketa Irunakoa. Leire Garai. Txoste egin dio pilota, baina edarki moldatu da ezkerraz pilota urruti jartzeko. Deja da Zabalera Leirek, iritsi da Enara. Beti gora orain, korrika egin araziz. Eta fisikoz behar bada. Gehiago izan liteke Leire eta horri etekina ateratzen saiatuko da. Ezkerrez ezin Enarak, 4 eta 3 urdin aurreneko aldiz. Markagailuan gainetik da Leire. Bai, tantu gogortxu jogatu da eta hormati bultan ganera etorrizako pelotea Ainarai. Denbora eskatu du. Gero neki bai apur bat, horretan hoki gerten dira. Gaztea da oraindik, 16 urte Enara. Bai, buruz egerrik, horri esperientzia, hori hogeta bat euki, 16 euki, hori alde hitzela. Leire arinagoa, 58 kilo.
Eta Enarak 70. Hori dena kontuan hartu behar da. Leire Garaik. Maialen Etxegarai. Garaitu zuen final aurrekoetan 22 eta 8. Hori asko zerrazago beste final aurrekoa baino. Bai, hori errezago izan. Beste final aurrekoa gogorra zen. Arratxa benetan da partidu gogorra hain favoritotzat Zabaleta etorru zen, baina Gamindek ondo jokatu behar da. Errezago zen. Gabon giroan jokatzen ari dira Olazar torneoko finalak. 36 urte dira estrenekoz hemen txapelketa bat antolatzea otu zitzaiela. Aldaketak izan dira, besteak beste duela 3 urtetik ona emakumei ere tartea zabaldu diete. Eta 3 dira gaur egun antolatzen dituzten adarrak. Sakea Leirek, dejada ederra, Txaparen gainean, 5 eta 3. Leire tanto amaitzera dago, aukeri hartzen da nien segidu egiten da jugadi, eta klar, beren joku da itxen. Beren joku aurrien hobeto moldatzen da, eta besti golpiaz dominitan dago, eta jugadiaz oso da. 20 urte ditu, Gasteiztarrak urteak daramatza. Emakume pilotarien mugimentua hasi zenetik oso gazterik sartu zen buru belarri eta pilatu duen eskarmentuak laguntzen dio era eta egoera guztiak kudeatzen. Baztertutako sakea, Enara. Berriro dejada. Lehen da bizikoari erantzun dio, baina bigarrena ezinezkoa zen eramatea oso zehatza izan baita Txaparen gainean. Lehen da bizikun bakan apur bat arazu baukitu ez da, asko izan baina gazetako traba apur bat peitza eta gero atan horretan tempori larra ipazko. Bostanto jarraian egin ditu Leire Garaik. Enara Gaminde pentsakor. Errestoan eman egin beharko dio pilotari. Pelota frontisetik gertu harrapatzen baldin badu. Leirek azkar ukatzen ari baita. Bila doa orain, ezkerrez, baina eskubizko behar izan du ala ere tanto. Oso azkar aldatu du postura eta bai dotore bukatu. Ezkerrez goto jun eskuma juntzako eta justo Txapagan bultzein jebota eta heldu ezin bestia. Begira nola joan den. Ezkerra itez pelota zabaltzen badaki horixe izango zen bere lehen da biziko asmoa, baina ikusi du ezker horma ikutu eta pelota erdira etorri zaiola. Txaparen gainean utzitakoa, 7. eta une honetan oso alde jarri du partida. Errestoan saiatu beharko du ematen, Bai, apur bat aire ero atxo bat izartu dutela urrin izten gotza. Zaideko. Ero sakau edanak eskerrera itotzaz da eskerraz beti, nahiz de eskerra nauki. Bai. Bai eskumiaz beti libretxoa eta hobeto da arreltan dira. Ezker hona du, Enara Gamindek, baina itanto sartu dizkio Leire Garaik orain arte. Peloteoan nagusitasuna erakutsi du bizkaitarrak lehen da biziko tantoetan. Baina aurkariak sakea hartu denean ez dio agintzera pasatzen uzten. Eta horretan datza, orain arteko gakoa. Leireren sakea. Hormatik atera zai eta ikusi dugu ematera joan dela, baina bai azkar sartu gantxoa. Leire Garaik, 9 eta 3. Sako remate. Azken biak alaxe lortu ditu. Sake rematearen bitartez. Bata eskubiz txokoan utzita eta hau
berea duen jokaldi honekin. Eta bere burua galduta ikusten du orain, Enrique. Bai, bezu galtzeta ditu, ja. Da, deskantzu, ganera, deskantzu, lau oten ditantu da partidu bakotxean, deskantzu larra eskatzen badau, gero ez daitxe, pasako sakon. Unean uneko premia ikusita eskatu behar izaten da, eta nik uste behar zuela bai pixka bat etorri, Amaiarekin hitz egin, eta ja, zer bururatzen zaien une honetan ezin baitu inola ere Leireren bigarren pilotakada erraza ekidin. Sufritea egokitu zaio lehen da biziko tantoetan Leireri, bizkarra erakutsi dio Enarak, baina egoera bestelakoa da une honetan, markagailuan 9-3 aurretik da, eta aurkaria gainera nahikoa galduta une honetan. Zer egin ez dakiela. Sakearekin nagusitasun handia erakusten du gasteiztarrak. Eta ea, neurketak zer erakusten digun. Epaileranetan Joxan Sagasta eta Jesus Mari Sánchez denbora agurtu dela jakinarazi diote Enarari. Kantxa dira bi pilotariak eta berehala ekingo diote 13. tantoari. Besoak zabal eginda. Latza igarotzen ari da une honetan Laukiztarra. Sake ona. Kanpora. Erne ziren bi epaileak eta oso gutxigatik izango zen. Oso gutxiatik, ni pentso de barru ninbida bela, baina oso gutxiatik izan da. Ez du hortzik entzun. Oin peloti aldatu da, unaz konturutu. Ez dakit. Ea, zenbat aldatzen den partida. Sakea eskuz aldatu ondoren. Enara. Seitik irantzun. Leirek. Latza eman dio pelotakada. Ondo. Lautik ezkerrairez Leire. Oso pilotakada ona. Baina defensa handia dauka Arabarrak. Txokoan orain. Bere burua salduta gelditu da Enara eta ez dio barkatu. Aukera izan duenean Leirek. Gero, ibiltzen baldeun bat izen besti izen asko hobeto dabil garai kantxan. Da besti atzelari bait ibiltzen torpetxoa eta kantzau erreza eta buruz-buruko apur bat gaitxua bilu bida. Nik arazorik handiena Enarari une honetan burukoa ikusten diot. Desesperatu moduan dagoela ematen du. Partidu batzuk onak ditu, Zabaleta irabazi, Aldairi irabazi finala, eta pentsau partidu ganak igula ez diziten. Kontra ez ju beti torten da, noberen bila. Leire garai. Eta gustora galditu sakearekin eta beira. Eskuinka da joduen Enarak, hortxe izango du aukera. Bizkaitarrak ederki jotako pilota da eramango aldu, bai eraman, baina eskura gelditu zaio eta gurutzatuta lortu du Oskarrena. Ere buruan sinistea, eta zaio une honetan Enarari eta azkenekoa bezalako tanto horiek lagunduko diote. Oinetakoak bustitzen ari dira. Azpialdean, ez dakite dituzte irristatzen ari direnik, ez? Zapatilak ekuitu lapurua gaztaute, inorrestak ekago lan. Lehenbiek ikusi ditugu, gauza bera egiten, baina inorresta laprast egiten ari. Txapalketa osuen inorrestak ekago.
lagan itzen hori pazten da, inoz detergentiaz kantxi garbituz gero itiakonako pastamoroko agani beho nino esteko. Enararen sakea. Hain gainera etorri zaio, bi pareta osona. Eraman, beste aukera bat eta txapapera. Metro bat edo bi gainera botata nahikoa zuen. Bai, genti pena hartu du publiku, bezu, hartzaitu, zelan galdu lehen hori peloti ditu. Oso jokaldi ona izan da, begira. Bai, oso ona, begira. Hankakonak, hor, seguru kanera botata hain jeukideta. Ezin, lehenko buena enbidata, sarritzen pazten dana. Birritan berreskuratu du, sakea Enarak, baina ezin bi tanto jarraian egin. Erdiak egin ditu Leire Garaik. Eskubiz erantzuteko modukoa. Zuzenean Zabalera joan da Enara, gainetik besan nahi. Ona izan dela adierazi du epaileak. Bakutsa bere esparru ungu edo jokua, eru behiten da, da bakutsak hobeto urtetan da bere esparru ungu, beti nobeen esparru bezin izaten da onda. Pasatzen utzi dio pilotari Leirek luzegia izango zelakoan, baina Sánchez jaunak balekoa izan dela adierazi du eta berriz ere sakea Enarak aterako. Ona sakea. Baita erresto ere. Eruen, korputza etorrezako edartu libro du peloti eskerraz. Enara Garaik, Airez sartuko da Leire berriz ere bai, baina hori ez da iritsi, orain bai, bitanto egiteko gai izan dela Enara Gaminde. Hori lehen Gamindetik bere ipazeko murukua. Bera ganera botaten jeukidut, oinguen Garaipe buena itxera jo, baltze tanto gan, bai, gara, lehenko buena inbier. Garrantzi handiko uneak dira Enararen hauek. 10 eta 4 batetik zijoala. Ez zuen argi izpirik ikusten ilunpean. Baina hobeto hori da azkeneko tantoetan. Eta pixka bat aurkariaren gana gerturatzen hasizkero. Agian lasaiago eta hobeto jokatzeko modua izango du. Ederra sakea. Arrestu du, bai, Bat agintzen, bestea defensa lanean. Txaparen gainean, engainatu egin du. Zabalera pauso bat eman zuen Leirek, eta horregatik kosta zaio gero itzultzea. Pentsa dut Zabalera mostu bitzala, eta polsu bat inge ero, kasi inge onda, eta horri asko irteako. Gero bestaldera gulta hartzeko. Lehen bi aldiz, eskatu du xertzeko tartea Enara Gamindek, orain 3 tanto jarraian egin dituela ikusita. Leire Garaik eskatu du baimena eta bi pelotariak une honetan eserita. Olazar torneoko txapelketa ikusten ari gara. Atzera sartu da jokuen Gaminde, lehen onda apur bat behelekutik urten da, partiduetik urten da, eta bainatzera sartu da bezala bere jokun. Horixe bera ikusi du Leire Garaik eta horregatik eskatu du denbora. Ondo ari da sakatzen eta horri esker azkar hasten da aurkaria mendean hartzen. Hor ikusi dugu. Hori Zabalera utzitzen da, enpozu, hiera amagu, horrek tempori galdu dugu. 3 partida ikusiko ditugu, hau amaitu eta gero
21 urtez azpiko gazteak sartuko dira kaiolaren barruan. Eroketak egiten hasiak dira aldagela inguruan. Unai Amiano eta Oian Etxeberria. Eta haien atzetik ikusmin handia piztu duen binakako partida. Beñat Zubizarreta eta Ekain Liziaga, Ander Murua eta Javier Guairan. Horrek ikuspin handia sortu dugu, lauterdi barrukupo bai, Bai. Lauterdi barrukunak ineli itebaltza, hemen gona ikusi partidukin, Etxebarrian alde urten dugu. Hogeigarren tantoa Enara Gaminderen sakearekin hasi da tanto zuzenean. Gain gelditu da hormatik noiz aterako Leire. Bai, begire gelditu da eta azkenien pesola horrein ezin eduen. Bueno, badiduri errekuperatu dela Bai. Enara. Erreskuratu duela ohiko jokoa eta bere buruarengan sinisten hasi dela berriro. Nik lehen gotako sustua pasabako lapenentzat. Laukiztarraren sakea. Asko arrotuta erantzun dio Leirek. Luze eskubiz Enarak. Berriz ere bere buruari denbora emateko altura eman da. Ezkerra irez Leirek. Indarra handia kaparen gainean mozteko, baina bertan gelditu da Enara. Bai, dagoan, pasako apur bat labur begatuako peloti eta Hortxe ikusiko dugu jokaldia. Belauniko gelditu da eta ikusi duenean Leirek txaparen gainean jarri duela pilota, ugitu ere ez da egin. ez amaitutzat emon dago horrek ez dago intento behin jasote. Abestiek aide bino espada be eruen. Pelota bataz da bizbizak, Bai. Bata asko bizitze da, bastante aldidek bestetik, bizitze da bizitze dutaten. Rake kaskarra. Leire. Zabalaira naita. Ezkerra irez bihurritu. Iritsi da, deja da egitio gainera. Ez zuen, espero. Dio Bizkaitarren alde dago, normala da izen be Bizkaitzen jogatu eta Bizkaitarren alde optara, baina Bizkaitarren alde ikusten da jentia. Hor, oso ondo zabaldu du pilota. Leirek, baina ez zuen, espero gero egin diona. Begira, harridura arpegiarekin. Justu, bera dejadi egin. Partida polita ikusten ari gara. Lehen da biziko final hau. Enara Gaminde Gamar, Leire Garaik, 12. Bizkaitarrak ondo sakatu du. Arrestu du. Bai. Tanto bakarra lortu du zuzenean, baina sake gaizto batzuk eraman ditu. Arabarrak. Ez du asmatu hor jokaldia egiterakoan eta orain kontrarasoan Leirerentzat aukera. Oso ondo. Ondo kolokate Leire, zabalera, erreza gandia onduen ondo arrizgote. Ez da bine tantu errezdeko lata zera. Zabalera, zabaldeko txapia hartu arrizgote. Bere burua saldu du. Sake bueltan Enarak eta aurkariak ez dio barkatu. Buruz da holako baten buruz alduz gero, entregada baten eskero, gero buelta motia zailera. Berdinketa bakarra izan dugu. Hirugarren zenbakian, 2 eta huts aurreratu da Enara Gaminde, baina iruna egin ondoren aurre hartu du Leirek eta oraingoz behinein ezin izan du Enarak harrapatu. Airearen bila
oso aurrean gelditu zaio pilota. Ez du pasa Lauterditik, naiz eta larriantzean ibili den. 11. Enararentzat. Lauterreko marri honendako ipinite be, aprapos ipinite lagusi dela esalek, ze neka bat pasetan dabe, monarren peloti ez da epa ez da, generalien da. Lauterreko barrukua pronto zuizetin momentu. Orain arte pilota ezkera idez zabaltzen aritu da Leire, behin utziko txokoa baina gaizki utzi du. Eta ederki aprobetxatu du Enarak tanto egin, eta orain sakearekin min egiten saiatzeko. Hortxe du, aukerako pilota! Txapapera aukera ederra zen baina. Hori hemen da beste leku batzutan be, Holanda. Noberak aukeri, arriz gaute txapape urten ezkero, suerte txarra. Sakatzen oso ondo ari da, aurrelaria bailitzan. Sake bueltan pilota egokia gelditu zaio, zer nahi egiteko, asmoa etzen txarra. Gainean izan balitz, abiadura handiz baitzi joan pilota. Baina, altura pixka bat falta izan zaio. 14 eta 11, Leire Garai. Sakea ezberdina da oso, arroagoa eta indar gutxiagorekin ateratzen du Gasteiztarra, dejada txokoan ezin. Zabaltzi intente duz, zabalera, ez da ondo harrapaute ezin, ostantzien zabaldu balau, igule kanto ingotzen. Neiz de Garai zabale dut etorri jankak honak eki. Maotzean ondo ari da jokatzen Leire. Bigarren botea egin aurretik iritsi da pelotaren gana. Hil edo bizi saiatu da jokaldia zabalean egiten. Ez zaio ondo atera. Eta ez dakit ez ote duen denbora eskatu Amaia Aldaik. Hirugarrena izango du, Enrique. Bai. Leire zutik. Eta Enara berriz eserita. Amaia Aldai. Buruz buruko Lauterriko txapeldun handiaren aholkoak entzuten. Berak irabazi zuen, duela 2 urte. Hemengo txapelketako lehendabiziko edizioa. Iaz berriz Olatz Arrizabalaga izan zen garailea. Aurten 2 hauetako bat. Irudietan duzuen Leire Garaidoa aurretik, baina erabakigarria ez da oraindik aldea. Enara Gamindek izena palmaresean idazteko itxaropena izango du oraindik. Itxura ederra Zaldibarko Olazar pilotalekuak. Urteroko itzordua dute hemen pilotazaleek. Eta gaur pilotazale batek Enrique esan digu, eta hemendik aurrera ostegunetan zer egin behar dugu. Hori urteroko galderi da. Oitu ezkero ostegunetan urten da, hemen eitxezin da ganera askok, lehenengo ostegunetan pintxopote, gero eta zerbeza batzuk eran, da hemen abinitza, eta hori ba, hau kendu ezkero pintxopotetik etxea, jungier da. Ambientie beti ziten da, ambientie. Nik dioten pilotazale hauek ez dira bertakoak, kanpotik ikustera etortzen direnak dira, eta beste bikote bat ere bai, ostegunero propio pelota partidoak ikustera Zaldibarra etortzen direnak, eta haiek orain ostegunetan beste planen bat egin beharko dute. Ez baita inun pilota partidurik izango, berriz ere Olazar txapelketa datorren urtean martxan jarri arte. Ude barzen, Mailabitzen antolatu. Bai. Jokoan, beste tanto bat, gora. 12. Enara Gaminderentzat. Horre bakarrik ez da, apur bat edadien aurrera doizenak, ero hanka eta sosa, ero kojo, etorri zinjabenak gaiz estimatzen dabe. Lehen frontora tortezan gentia, oin etorri zinjabenak horrepei estimatzen dabe asko. Oin beste askok
utzuna hundize dau, ez esan otzupa horri hilo eta 10 bat urtetik gorakuk eta ordenadorrak lanik inestabenak eta YouTubetik ikusten da, ez da akostumbra dute, seme alaban batek edo ipinizik, eta hor dau utzuna hundize. YouTubetik ikusten da jente gazti da. Ostegunero, txapelketa jokatzen ari den bitartean, neurketak zuzenean ikusteko aukera izaten da. Enara Gaminde, 13. tanto egin nahian. Luze, Iurritu. Erasoan Bizkaitarra, kontrapausoan harrapatu du eta aukera guztia Leire Gararientzat. Kantu gogorro egin duen da. Leire Garaik suerte hobi eukideu, inbogoto injoku badia, eskarra zabalera eta kontrapausoan harrapatu du Gaminde eta zen. Palizi hartzen da, biz, partidu gogorra. Bai. Leireren kontra partidak normalean gogorrak izaten dira. Berak erraz irabazten espaldin badu. Garesti saltzen ditu tanto guztiak. Amasei eta 12. Azken zatira gerturatzen ari dira, baina asko falta da oraindik. Bai, hemen fiziku zelan dauden batak apur bat bajatuz gero beste gilik izen lauza itantuz egiten da partidu bestaldera. Ja, ingoen goguaz bototza golpia, Bai, aprobetxatu egin behar ditu eskubira datozkionak. Eskubira sartu da niena. Abiadura bizian ari da pilota mugitzen Enara. Otera jokatu behar izan du Leirek, naiz eta airez sartzeko asmoa zuen. Egurrean dabil, azze pilotaka da, jodituen tanto honetan, Enara Gamindek 13 eta 16. Genti disfruta egiten dago, horrekin pelotozak egin ja tanto egiten da, nik genti disfruta egiten dago, jugadia zitzen. Ez asfaldezen betik ez, jugadia gauterdi barrun dana, jugadia eta emonda tanto egiten ebe guztetako gentiei. Pinaka atzelarezen pelotazo batek guztetan da moruen, hemen holan, Gamindek emototzanen honan oingo tanto nungotza moruen, genti guztu egiteako. Bai, 3 pelotaka da bikain izan dira. Bai. Eskubiz jodituenak, errestotik hasita. Restu eskumia zarrapu daben, nire zelako bizitxasun asko daben. Sakatzen agian hobeto ari da, Enara. Baina oso erresto onak izan ditu Leirek. Hau ere bai. Aiztoa zen oso. Enarari animoak armailetatik. Mendean hartuta dauka aurkaria. Ez da iritsi. 14. Berpiztu egin dela ematen du orain. Enara, berpiztu egin dela. Bai, apur bat berpiztu gero bizitu inja, ernegau inja gero ez da izapazazako beren mentalmente geiza sufritzen dabe. Horrek aurretik irabaz zituen partidu eta apur bat ere hemen nau ni, gaia gero urrungun etorten dien kontra dizu, honek hona die, ikesteko honek dano dio. Leirek bigarren aldiz, partida etetea erabaki du. Arriskua ikusi du. Azken tantoetan ondo ari baita Enara Gaminde eta nola baitaren bolada eten nahian edo eseri eginda. Eta arte hori aurkariak ere horretarako aprobetxatuko du. Arnasari buelta eman. Eta azken zatira indartsu sartzeko. Ez dutena ulertzen da, ez da antzikatzen hainbeste. Pelota bi bataz bizitxu hau eta besti moteltxu hau eta honedeken jokuen aldi eukit, bata komenitxe besti pelota bat azokan zaitzen da. Guztoko izango da bela, bien behi, ez da, ondino hor mundun sartu gai dauzela pentu. Pelota bigun eukin jokatzen hausutu badauz, hori pelota bizitxu hau ipini ez, ipini. Enara Gaminderen sakea. Erdi-erdikoa.
Botera jarriko da, ezkerrez orain. Leire. Azkarra hasiko da aurkaria mugitzen. Ez aldu txapa ikutu, nik baiet esango nuke. Urran ibili da behietan izan. Amaia ere zutitu eginda eta nik esango nuke ertza ikutu egin duela pelotak beste aldeko joera hartu baitu. Joera, eropera. Mira. Nik baiet esango nuke. Ne baitz esango nahen, Hemen ez da ikusten. Baina barrura egin diola argi dago pilotak. Ez da kejatu ala eren ara. Amaia bai zutitu da. 17 eta 14. Bete-beteko finala ikusten ari gara. Lau izan dira urtean parte hartzaileak, bi honenak finalean. Eta bietan nabarmentzen denak eramango du txapela Zaldibartik, Laukiza edo Gasteiza. Arroegi ezkerrez egin duen errestoa. Emotza oin be, gogugaz. Esker gormati libre hartu da nien, zelako eskerkazu zultautzen. Begira, gozatu bai, ederki gozatu duela pilota, baina larregi, altxa eta goiko koltsoira joan zaio. Lau tanto behar ditu Leire Garaik. Animoak bientzat. Ondo baztertu du Arabarrak. Ezkerrez erraz atera du pilota hormatik. Enarak. Laukiztarra. Etxi pilota txaparen gainera. Arrotu. Leirek. Tanto luzea doa hau. Ez du aukerarik ikusi jokaldia egiteko Enarak. Hortxe izan du agintzera pasatzeko aukera Leirek. Ona Enararen bolea. Zabaletik ederki gurtzatu. Eramango du Leirek, baina, bai, barruan. Enara, ona dejada. Oso ona. Partidu usokotan duen. Bai. Inja bentantu inje, gero azken inalan amaitu zabala, puntara dejada inje, oso ona. Hau oso zaila zen eramatea, Bai, eraman da goiti bulta denpori emunda zera, da besti pota undizaz da zabaldi inalan eiztie, hori izta jugada erreza. Hori mutiletan da gizonetan beki txikiten dagoelan, pota undizaz zabalera da dejadi. Tanto bikaina izan da. Merito handikoa bien aldetik. Hortxe dabil, gerturatu, hurbildu, inguratu, baina harrapatu gabe oraingoz behintzat Enara Gaminde. Lehengotan eukida bene batxetxuek, arize partidua erutza. Bueno, oino partidu egun diztau gaia, haintxe kendutza alden dize. Edo zer gertaliteke. Hiru tantoren aldea baino ez baitago markagailuan. Sake ederra. Ondo Leire. Enara. Atzerak atera du. Oso aurrean orain Enara. Leire jaso. Aukera ona izango du. Ezkerrez nahi duen egiteko. Azze dejada. 16 eta 18. Atzeraria da, baina azze pi dejada egin dituen. Bata zabalean eskudiz, bestea txokoan ezkerrez Enrique. Gaur Gamindezek ormabirik ez da joten. Nolan kantu dominiote deko nien da, bera zabalek aldien da, konfianza izteko lauzto. Ostantzin honek jotetu normabizek joteko balitu bat erobi, hori bos ondo, Ezkerraz irut erditzen lautik zuloa dejadi holan ikia, oso ondo. Oso partida hona ikusten ari gara. Bi tantora, atzetik aurrera etorrita Enara Gaminde.
Sake ez tanto bakarra egin du, baina besteak beste, Leire Garaik oso ondo eraman dituelako sake gaizto asko. Erdira indartsu. Erabat mendean hartuta dauka orain ere Bizkaitarrak Arabarra. Oso ondo gurutzatutako pilota hori airez ezin Leirek eraman eta inoiz baino gertuago tanto bakarrera. Oso ondo zabaldeatutza, eskerra zabaldera luze ondo zabalduta. Leirek Biera hundizo egiten da. Bai. Ana hundizo egiten da. Defensa holan defenditzen beti. Baina ondino aurretik doi eta oso partidu duna. Oso ona. Partidin ikusten. Atxeden hartuko zuela uste nuen Leirek, besteak beste azite ikusten duelako aurkaria eta une honetan peloteoan erabat nagusitzen ari direlako, baina ez du eskatu. Berdintzeko aukera izango du aspaldiko partez Enara Gamindek. Ezkerrez jaso sakea, Leirek baztertu egin zaio Enarari eta aukera hortxe izan dezake Arabarrak, ondo baliatu du. Bigarren botea egin baino lehen iritsi bai, baina ez da aski izan pilota txaparen gainera eramateko, 19garrena Gasteiztarrarentzat. Lasterra aprobetxo du garaipe, lehenengo aukeri hartu da nien, tejadi zabalera, ondo. Hola goizete pelotazo baten berritu noten da partidu azkenien. Hori ondo urten edo gaizki urten, zela galdia. Preso harrapatuta zeukan barruan, eta pilotaka da joarte ezin pausorik eman, Enarak urruti zegoen gero, garaiz iristeko. Naipedento, oin bino lehenengo tantu dutan, lehenengo arnazi bulto barte ero, gaizkizia bidila pelotan jodatzen. Oina, nahiz de tantu goko hortxu egin, oin ondo segitzen dabe. Lehenengutan egin jabe, lehenengo atrakoiero izeti morun, batzutan lar bizkorraia zite ezin arnazei bulte egin gero. Bat Enarari gertatu zaio hori. Bai. Leirek fisikoki ez du arazorik izan. Aurretik doa, baina arrisku bizian du garaipena. Oso ondo jokatzen ari baita bigarren zati honetan aurkaria. Leireren sakea. Aireren bila. Kanpora. Lehen ondo urtotzana oine txarto, arrezio mira tantu ditut, arrezio eskori, beti ondo ez da urtetan. Sake erremateak bi tanto eman dizkio hasieran. Hirugarrenaren bila joan da, baina gehiegi zabaldu du pilota eta argi eta garbi kontrakantxan egin du potea. Beste aukera bat izango du aurkaria harrapatzeko Enara Gamindek. Gota bana egite da. Horixe, nahi du hemen jende askok. Ahalik eta emozio gehien, orduan eta hobe. Enara. Eraman sakea Leirek. Sakiek nahiz de geitxu aurten normatik ez urten tanak edo ditu, Bai. Bakarra utzi du, eraman gabe. Leire, alduenean, jokaldi egiten saiatuko da, bere burua saldu du ordea eta aurkariak aprobetxatu, markagailuan bat egiteko. Zein finalien zabaleta izan, mine ormabiku ginen, gaur ormabiko papeko ziti erraru eta ero ezaututa arapetotzalako, ero... Bi partida egokitu zaizkion Enara Gaminderi. Goiuri Zabaletaren kontrakoa 22 eta 20 atera zuen. Eta gaurkoa ere oso berdindua eta oso gogorra bezain orekatua. Zailena egin du. Zailena amaitzi da.
Enararen sakea. Eskubiz jo beharko du zabaletik. Oso aurrera etorri zaio Leire. Presioa sartzera. Ezkerrez luze pilota. Ondo Leire. Dejada hori harrapatuko du. Eta 20garrena. Arabarrak egin. Hori paseta. Dejada inge tanto inezi, gero beste garrapetan da nien tanto bizaldera. Leirek eskatu du orain denbora. Eta horrekin nago pixka bat harrituta. Orain arte ez duela partida eten naiz eta aurkaria gora zetorrela ikusi eta orain berak tanto egin duenean ez dakit indarrak hartu eta sakatzeko edo zergatik edo nekatu egin delako. Edo nekatu egin delako. Horrek partidu galdu tatik iaitik eta hola nire gestopen da egiten da. Ikusten da nien kantzatu duzela gelditu eta izen beholan inbileko. Deskantzu da, kantzatu da nien hartzeko. Oina hartzen da besti ondo da nien erratzi apurtzu. Tente jente mordu ikusten da, handik oinarte zituen ez eretik. Eta oraindik isil xamar daude, baina kantuan ere nik uste urteroko legez laizter hasiko direla. Alguno nada, eta bueno, niño. Bai, gurixen dugu jentiek, A ber, zaitik ez zerak zintu duke numero eta bai, numero eta bat badauz, baina. Ez que, luze egiten dela eta haurek partidu bat ero bi ikusiten eiku da dela. Ino zein jo, aprobia, numero eta. Eta hartu azinto numero eta hango zen gagatu kuergan lagunen artean. Da azintu libre eta hango zen kriston jente mordu. Gaur zaitik ez dugu pintzen, baina azinto numero hori. Estantzen profesionala jogatzen da nien da, numero duten dizarrerak. Final guztiak hau bezalakoak baldin badira, Enrique, 3 partidak gustora ikusteko modukoak izango dira. Ez zaie luze egingo. Baina, jente ambinti guztetak. Aurten da zer erret eta trago bat hartu eta epara batzuk itxeko. Eta, bueno, ambintu nago zedarra da. Leire Garai ikusi du. Aurkaria gainera etorri zaiola. Harrapatu duela, baina pasatzerik ez, oraingoz. Sakea bere baitan du gainera. Eta saiatuko da baztertzen. Eskubian uzten baldin badio. Pelotakada bakarra askotan aski baitu Enarak agintzen hasteko. Leire. Huts handi egitu orain. Laukiztarrak dena alde zuenean. Emotako emoten bekunda, baina ez da emon bierraz bera urtotza. Batak irabazi, besti irabazi, ez duk arrojutuko mogo partidu ino doiz, partidu nahin. Batak ero besti irabazi galdu inbidau. Hiru aukera izango ditu Leire Garaik. Olazar pilota txapelketa estreinakoz irabazteko. Jakez bi tanto egin ditu orain arte. Azken atera du. Aztertu Enara Gamindek. Altura emanda gurutzatu. Antxaren erdian Bizkaitarra. Ederki astindu du pilota, beste bajotzeko prest dago, lehen gotokira. Zabalera jutako Garai, Horma bezekaitik ez dutazun galkarraz da entreden handi eta Txikitzera joan da, bere burua lurrera botata eraman du, ez dio barkatu ordea. Gero, alderik alde ibili du aurkaria. Enara Gaminde txaloak armailetan. Nola ez ba? Bai. Bakotxa bere da partidu hona jogatzen dut. Joko desberdina.
Hor nahikuten pleuki dugu, soa bota dugu zabalera sarritzen prisa tantu itxeko eta alan da guzti, garai abitxau gina eta junin, ez da heldu bai. Futboleko atezaina bailitzan, bota du bere burua plantxan. Eta pelota zaila eraman. Azkar zutitu, zabalera abiatu, baina ezin iritsi. Isiltasuna orain, Enara Gamindek sakea atera aurretik. Garaik ezin eta hogeita bana. Hogeita bana ingo ote dute galdetu dit lehen Enrique Agirrebeitek eta hementxe daukazu erantzuna, Enrique. Bai, hogeita bana. Gehio zilek izuzatu. Eitu dauz batzuk eta zera, baina jugada arrizgau ditu eta arrizgatan da nien dauz batzuk eta itien normala. Sake asko zailagoak eraman ditu, Leirek, azkeneko hau baino. Nekibe, bai, nekibe, badek eta... Hogeita bana. Enara Gaminderen azkeneko sakea. Sakea da. Aso Leirek. Enara. Oin ez daude jadik itxoikor, oin ez daude inoka... Kampora. Enara Gamindek irabazi du 22 eta 21. Oso maldan gora izan du partida. Baina apurka gerturatu egin da aurkariaren gana. Aukera bat izan du 19. bat egin ondoren gainditzeko, ura ez du baliatu, baina hirugarren berdinketaren ondoren, 20 banakoaren ondoren, lortu du azken tantoa berak egitea, eta meritu handiko partida jokatu dutela biek esan genezake. Biek merezi zuten irabaztea, baina bietako batek bakarrik irabazi. Nintzen dut, bizekin jabela partidu hona eta bizepe pena izaten da azkenen kontantu den gantzi, bizepe partidu nahi jabe. Bai. Bai.
Bai. Bai. Ze hasiko naiz hasieratik, ez? Hasier, hasteko prest dea? A ver, erat. Bai, agota. Bai. Erat, mesedez. Bai. Enara Gaminde, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, haze partido egin dezuen. Bai, partidu oso gorra izan da. Beti, ni atzetik ibili naz denbora guztian edo kasi danean, baina, azkenean garaipena lortu dut eta oso posible. Oso atzetik ibili zara eta une horretan ikusten zenuen argirik etzoela ilunpean eta zure burua zenuen ikusten momentu hortan irabazteko gauza zela. Bai, ez naz gustora ibili, baina, lanean jarraitu dut, amaiak asko anima dozte eta azkenean hori, garaipena lortu dut. Atzelaria zara, baina nola sakatzen duzuen, eh? Bai, azkenean txikitatik aurrean ibili naz eta nahiko ondo emoten dozte atzelaria izeteko eta Eta eskutatik ondo, arazoak izan dituzu askotan, baina oso bizi atera zaizu pilota eskutik. Bai, azken aldian oso ondo nabil eskutatik eta gaur pelota ondo urten dazte eskutik eta indarragaz tanto asko lortu dutaz. 2023 zer moduzkoa izan da zuretzat? Zoragarria, azkenean txapelketa asko jolastu, asko irabazi, maila honean ona ematen eta disfrutatzen batez be. Eta 2024? Bueno, ia bardina badan edo bea, ezta? Azkenean eskatu, dana eskatu alda, baina, lanean jarraitu eta disfrutatzen. Zorionak. Eskerrik asko inigo. Dorronsoro oso ondo dabil, aurreko goi urte duk ez da horrek adinin urte binaldiek, ez daipa. Nik oso irikiz ikustu partidua. Aurkezpen egin dute jendearen aurrean, prest dira, behar bezala berotuta eta berehala jakingo dugu, aurtengo edizio honetako azkeneko partidu honek, lauterdian, Kaiolan, zer eskaintzen digun. Txaloen artean, hasi da partidua. Ezkerrez Zabalera erantzun dio, baina kanpora joan zaio erantzuna Artolari. Saskitxo batzuk ikusten ari zarete, partiduaren ondoren finalean parte hartuko duten pelotariei bana emango diete, baina beste saski bat bada ospetsua. Joku luzetzen hasiko da. Dorronsoro, erantzunean ez du asmatu, Artolak 4-8. Utzin jau Artolak ez zuen goiko zatizazko eroin dut eskutik jauzi. Zaki behizen da, urten ondo indot. Artolak eskartu du oparia. Eta tantoa berak egin orain, zenbat alda daiteken partidua horrelako txikiekeria batengatik. Horrelako, deskuidu batetik hilo lehotantun aldia. Mamuak usatu egin beharko ditu. Sakea atera baino lehen. Badoa. Lauterdian bote eragin, airearen bila orain Dorronsoro ederki utzi du txokoan, baina igarri egin dio Artolak, airez jokatzen ari dira biak. Eskubiz Artola. Azkar jo beharko du Eskubiz Dorronsorok. Artola. Ezkerrez jarri da, erdi-erdian. Ederki ezkerrez. Lauterdiko marraren inguruan botaraziz, baita Artolak berak ere. Dorronsoro. Huts. 8-10. Zaldibarkoa pelotalekoa beteta. Olazar txapelketako finalak ikusteko, lehen da bizikoa ikusgarria gertatzen ari da. 8-1. Hasi direnean hautsiko ote zen beldur ginen, baina ez da horrelakorik gertatu.
Parean dabiltza biak. Dorronsorok, 11. Gipuzkoarraren sakea. Aztertu arren, eraman du Dorronsorok. Aukerakoa du Artola, baina igarri egin dio. Sotaman Ozorain atzera. Batetik bestera mugitzen ari da Dorronsoro pelota zailak eramanez, hori ez du harrapatuko, zinezkoa baita. Ezin, ditu alegin Dorronsoro, baina Artolak joko ondiz eta totza zulora zabale aire eta ezin danak harrapatu. Orain berriro aldetxoa erdietsi du Artolak eta horri eusten saiatuko da, baina Dorronsorok ikusi du lehen da biziko zatian tanto jara luze xamarra egiteko gai izan dela eta saiatuko da hemendik aurrera ere antzeko zerbait egiten. Bai, nik uste du, bai, Dorronsoro baina batxe moroko bat, baku alditxoa badeko, bai, atzerak rekuperuko da, bera. Eta gure goize, partidu bat ikusteko. Beste pelota bat eskatu du. Ondi Zubera. Antolatzaileetako bat. Juan Luis Zubera eta besti... Joseba Lezeta. Lezeta, eta bestiek alkatie, Pablo San Pedro. Beterrekukin jauna Igor Barrenetxean aike, Enrique Barrenetxea. Datorren urtien binakako finale aileetan da. Ederki utzitako atxokoan. Bigarrenean, bai, bigarrenean. Bai, nire utzate bigarren izan da. Oso ondo menperatzen du jokaldi hori Artolak. Oso ondo. Hori binaka jokatzeko jokoa hona da. Zabalea zein zuloa, holan dominetie pelotie. Garbi, bigarren. Oso azkarra da, Dorronsoro. Eta nahiko egin du. Aldetxoa berriro Artolak, 15 egin eta gero, 4 eta utzeko partziala sartu dio aurkariari Gipuzkoarrak. Aukerako pilota 3. kuadroan, berriro txokoan utzi, hau jasotzeko modukoa zuen. Sakea ez da hainona izan, baina ere errematean Atzenengo relazin oso da, Artolak. Gueza egun ez da ganin, errin. Azkenekoa lehen bailen egineko du Artolak. Aurkariari sakea emateko aukerari gabe. Hortxe da, azkenekoa 22 eta 15. Olazar txapelketa lauterdian Iñaki Artola Gipuzkoarrak irabazi du. Txalo sorta ozenak entzun ditu Enrique. Pena behar bada azkenean pixka bat gehiago ez estutzea Dorronsorok emaitza pixka bat, baina aurrez ikusitakoan ikuste bikaina izan dela. Nibiek horreino aguntetik nahiku dala pentoze, nahuik esango da harina apurtuko zala igol. 11 bat antun edo partidu harina apurtuko zala, bai nahiku aguntu da. Partidu nahiku gogorra izan da eta hona ikusteko.
Zaldibarko Olazar pilotalekuan, bigarren finala ikusten hasteko prest dago hemen jendea. Bi gipuzkoarrek neurtuko dituzte indarrak lauterdian, biak aurrelariak, baina jokoan handirik ez daukatena, beste bata ezkerra da, Unai, eta bestea Oian Eskubia. Lau partida jokatu behar izan ditu, Oiartzuarrak ona iristeko, Damianok bi aski izan ditu. Ikusmina handia piztu duela partida honek, aipatu digu lehen Enrique Agirre Beitiak. Horrek esan nahi du, jendeak pronostikoa ez duela hain argi. Ez argi ez teko, eta nik esango nuke ganera jentiei preguntut, hemen frontoin ibili dan jentiaz, kasi urdin, degola pronostikoa. Da pasadan Uregona oso non jau Unai Amianok, Unai Amianok temporada online jede Uregonin. Hasi da lauterdiko finala, sakea Amianok, bolea indartsua Zabalera, eutsi Oianek eta orain agintzen hasiko da, bolea Bortitza izan da hori, ezkerrez orain agintzen hasi, bolea luzea, Zabaletik Txokora eta Txokotik Zabalera mugitu du, baina tantoaren saria oraindik ez du jaso Oianek. Tantoa jokatzen ari diren, lehen da bizikoa bukaera zoragarria. Efektu handiarekin nola bihurritu duen txaparen gainean Etxeberriak. Oso tanto ona, lehen da biziko tanto izateko oso tanto ona, eta nipen totonakoek asko ingo ituela. Oinolako asko iteko fizikamente eta ona izin bida, ondo onbida fizikotik lan hauntetako. 17 urte ditu, Oianek bi gehiago, 19 Amianok. Lehen da biziko sakea izango da, Oiartzuarrarentzat, botea ez du santu egin, eta argatik ez du abantailarik ateratzerik izan jokaldi horrekin. Amiano, ezkerrez jartzerakoan du arrisku handiena, oso ona deja da. Oso tanto noin. Da ondo amaitut Etxeberriak, ezkerraz Zabalerako plantien zulorako efektuaz oso ondo amaitut. Lehen bi tantoak Oiartzuar gazteak egin ditu. Baiko pilotarekin aspaldi entrenatzen hasita dago mutil hau, Enrique. Bai, bueno, entrenatzen ero itxeut ero berbain jo bintzat. Bai, urten septiembretik ona kriston gorakako ekai jo. Oin hartin bondo ibili da, bai, septiembretik ona injau goraka ditzu. Gantxo, botera orain, lehen gotokira, Eskubiaren bila, azte bolea, elektrikoa. Jendearen marmarra piztu du hemen armailetan. Bai, Unai Amianok oso temporada onain jedu. Unai Amianok injau udegona oso ona. Binakan ipentot hobeto defenditzen dela lauterdi bat barrun bine. Bai, ezotu lehen be, Zaldiberreneko partidu publiko indako, favoritua urdine da, Etxeberria. Laugarren tantoaren bila, Etxeberria. Beti gora atera Armianok, Gantxoa, indar askori gabea. Eta utz orain. Ez da izeitik guri zen, ni pentu gauzau pentsaitula, lehenko Zabalera joti, gero efektu du moti eta gero bata bainez. Pelota erreza izan dugu, abako zulu nuki da pelotik galdu dugu. Emakumeen finala pelota bakarrarekin jokatu dute. Ea Enrique orain, bakoitzak berea ateratzen duen, ez dirudi aldatzeko asmori duenik gustatu egin zaio nonbait hau ere. Gustuko izango da, ero?
Bueno, urte baten jogatuan pelotari batek, ez da izagutzen ikusten non. Pelota txarra zala eta abersaitik etate ban galdetu zontzen da besti indako txarra zalako. Aiulo negorik. Ona dalako barik gul txarra dalako, etara. Amiano, berari egokitu zaio estrenako sakea, hauxe bigarrena du. Botera jarriko da Irundarra. Ederke engainatu du. Beso bizikoak dira biak. Bizak beso bizikoak da emotatzen. Eta pelotak ere oso egokia dirudi orain, ez dakigu gero tantoa jokatu ala gastatuko den, baina Lauterdi barruna montuko da. diztira ederra dauka pilotak. Beti eta tekuaz binaka kentzen dien pelota ja bajutxo dien Lauterdi barruen. Ustantzen Lauterdi barruen sake asko eta erreza ikuten dien partidu. Horreta pelota gehiago egiten da. Airez sartzeko prest, ona bolea, txokoti txokora, beste aukera bat izango du, motxean egindako bolea horrek ere ez dio tanto eman eta orain aukera Oianena. Ezkerrez jarriko da kantxaren erdian, barruan da, tanto. Lehen hiru tantoak Etxeberriak egin ditu, Amianok ondorengo hirurak hasiera eman dioten Kaiolako finalari. Bai, entretenitzeko moloko tantutik ditu. Abiadura ondizien, Sakea daukanak abantailatxoa, sufritzea egokituko zaio, errestoan ari denari. Unai, sakea zabalera, ez du ezuztean harrapatu aurkaria. Ipareta hori erraz Oianek, jokaldi egin du baina bere burua saldu baino ez, eta gero Iparetarekin bukatu Amianok, 4-3. Amiano hor behen terrenu da holan aizten motza, Amiano pelotari ondizio da. Kontra kantxara etorri da. Hankak busti, bete-bete indik usteko azbizek, Lehenko partidu modun hasieri, ero pizkorrei hasiri elako hori lehenengotako zeroi, arnazea ibulte emonezin jadabiz. Lau tanto bata bestearen atzetik egin ditu Unai Amianok. Zabaletik zabalera nola sakatu duen ikusi dugu, baina erne egon da eta erraz iritsi da Oian. Oraingoan berriz oso motz, tanto. Eduteko modun urtotza pelotik, bera apur bat luzei koloko da, edo ez da jun ondo pelotian. Estantzin hormi jonda ondo urtotza pelotiak. Laburra izan da, arrisko handiak hartu ditu. Eta ez da erreza, abiadura handian datorren pilota horri. Atzetik aurrera joan da eustea. 5-3 sakez egindako lehen da bizikoa Amianok. Eta partida bizi doa. Bizi. Entia aburri dut zaiteko murruko. Airearen bila atzi joan, baina gora egin dio pixka bat pilotak. Oso ondo hala ere boleak atzera. Oianen txanda orain, baina Bipareta hori kanpora. 3 tanto zoragarri jokatu ditu Oiartzuarrak, baina orain aurkariaren mende dago eta esertzea erabaki du. Pixka bat lasaitu. Ez dut ikusten gustora, Oian Etxeberria bera, oingo tantutan ez da bape gustora. Besti da egote bili eta errekadista da bilen nien zailago izaten dago, Amianoren motileroa Anaia izango da, Iker. Antza handia dauka eta bere izango da noski. Bai, Anaia izango. Kantxara zutitu da, gozatzen ari baita Unai Amiano eta lehen bailen ekin nahi dio 10. tantoari. Oian Etxeberria ere itzuli da eta berehala ekingo diote Lauterriko txapelketako finalari.
Amianoren sakea. Ona sakea, oso ona. Baita errestoa ere. Txokoan utzitakoa, iritsi Oian, aukera orain Oiartzuarrak, baina ez du engainatu, bertara bota dio. Olea luzea ona. Eskubiz jo behar izan du, harrapatuko du Amianok, aukera onak alferrik galdu ditu orain Etxeberriak. Bai, jebestiek, eukeri harrapo da benien harto kurso gutzan peloti eta harrapo. Urte oparoa izan da Oianentzat 2023a. Gipuzkoako eta Euskal Herriko txapeldun izan da, Rauni ere irabazi du binaka. Zornotzako Master Kaiola ere bai. Eta Itiazabalgo eta Najerako torneoetan ere garaile atera da. Helburua orain Olazar txapelketa hau irabaztea. Amianok, 7 eta hutseko partzialeri esker, 7 eta 3 aurreratzea lortu du. Bigarren aldiz, atera dio Zabalera, baina orain arte horrela minik ez dio egin. Unai, gantxoa. Oianen biparetak urpileta guzti iritsi, baina beste aukera bat galditu zaio eta oraingoan bai. Gantoa egin duela Etxeberriak, laugarrena. Unai amena pelota zaila harrapo dugu, Horma bizek haide efektu azola jota harrapetako eta urrin jonda, ondo jonda. Zuzenien ondo jonda eta pelota zaila harrapak. Beste pelota baten bila jodu Saskira. Oianek lehen da biziko kanporaketan oso larri ibili zen Enrique Diaz de Gereñuren aurka. Tanto bakar batez irabazi zuen 22 eta 21. Eskapada erra. Bai, esan dut zan, zer, eske, azte hartien eskun pelota bat sartu dakola eta badizu, mutik kontontu, Perez egiten dalako, Esan, honen pelota nein barik ez dala irabazten hemen, Bigarren aurkaria Rekalde izan zuen torneo honetan, 22 eta 13 irabazi zuen. Hirugarrena Egiguren, 22 eta 14 hartu zuen mendean Azpeitiarra. Eta beste aurkari bat. Semifinalien apestetxea. Hori da. Oskarren tantoaren bila, Oian Etxeberria, Amianoren bipareta. Luze orain barrura Irundarrak, txokoan bolea, tanto ezin bukatu, orain bai. Zortzi eta lau. Aurrin haideako jokuen hobeto Amiano da bil. Eske Amianok hor pareketako jokun da ondo sartzen da haide eta gaur hortxe jokuen harrapetan dau. Bereu ataketan da oso ona da. Amianoren aurkariak Olazar txapelketa honetan Ibarluzea 2 eta 11 irabazi zuen lehen partida. Eta bigarrenean berriz, Eki Irribarria hori partida estua izan zen, ona ez dakit, baina 22 eta 21 bukatu zen. Partidu ona, oso ona. Oso partidu ona. Zei finaletan partidu bizek izazien oso ona. Jente asko guztu dago. Amianoren sakea. Otera jarri da, naiz eta denbora bat zuen, airearen bila joateko. Eskubiz irritan sartu behar izan du ezkerra izan arren, hirugarrena jarraian, oraingoa botera eta labur gelditu zaio, altura gutxirekin, bipareta Oiani. Lehen ondo urtutza, baina altura gitziaz betxoti bota dugu. Metro erdigoro bat ibota eta buena izango zan da tantos. Joko eroan sartuta dabiltza, oso azkarriaia pentsatzeko denborarik izan gabe. Eta oraingoz mobeto moldatzen ari da Amiano. Erabaki zuzenagoak hartzen eta doitasun handiago zerrematatzen.
9 eta bateko partziala sartu dio Irundarrak Oiartzuarrari. Motzean ateratako sake gaiztoa, airez goiti berako gantxoa, ondo Oian. Eraman bakarrik ez, bere buruari denbora eman dio urrengo pilotaka da ere, behar betzela jotzeko, orain nahi, 5 eta 9, defentsan egin duen ahaleginak, balio izan dio gero tantoa bere alde jartzeko. Oso ondo, Etxebarria defentsan, haitik egin behin jautantu, hiru pelota zezailak edituen. Ez dituzte pilota aldatu duenik, Lehan Etxeberriak epaileak egindako keinuaren arabera. Beraz, Amionorenarekin segiko du. 5 eta 9. Ez dira oraindik erdira iritsi. Eta tanto itogarriak jokatzen ari dira aurrealde horretan. Etxeberria. Ondo erantzun dio Eskubiz Urrutitik. Zabaldutako pilota horrek asko behartu arazi du aurkaria eta orain nahi duen egiteko aukera biparetaz 6. Oingo tantuen erazuen jokatu ditugu Etxeberriak, besti ni. Amiano ibili da defensan da bilena beti txak. Bote handi egin dio eta Bai, denpori emotza. Baina lan da guzti ondo inbiezaten da. Zuluen du, zula, junda Amiano, zuluen da gadi inbaduta de harta harrapokotan, baina. Arrazauki dugu, zuluen da gadi txekota inbalotza, Amiano zula junda. Ez da bazartau, eta aurrera. Etxeberriaren sakearen zain Amiano atzean. Eskubiz jaso. Deja da zabalean. Harrapatu hori ere Unaik. Ona. 7 eta 9 denbora eskatu du Irundarrak. Ondo jokadut Etxeberriak, hiru bider Zabaldera eskerre dut itxin dau ponzu eta atza Zabaldera junbier da beti ponzu aldatu hartzen dut eta txarto eruteko. Unai Amianoren entrenatzaileetako bat, Mikel Unanue izan zen, ezkerra bera bezala. Asko ikasi omen zuen Añorgakoaren gandik. Ba, jak zelan inbek izendari izan hain ezkero ikezileik. Urte bete tikona, emaitza onak lortuta dago Unai Amiano. Bai banaka zein binaka. Eta helburua Zaldibarren txapela irabazi eta etxera eramatea. Bi tanto gehiago ditu. Oraingo aurkariak baino. Baina goiz da oso ezer aurreratzeko. Oian Etxeberriaren sakea, oraingoz zuzenean Amianok lortu du bat, eta oraintxe berdindu du. Errazakia, kantu iniku izan da hori. Ikertzut eskerreko hormara. Lehen erdialdera sakatu du, behar bada aurkaria Bai, eskumia estera delako. arrapaia, duguena eskerri mingei zaitza. Hemendik aurrera zer erabaki hartzen duen. Sakeak aldatu edo erdiratera, orain bezala gurutzatu. Zabalean ere izan dezake aukeraren bat. Aurkariak bai, atera ditu bi, ona. Zabal aldera. Berdintzeko aukera, bote txarra egin dio, baina ondo atera duela ere. Errestoa aparta.
Amiano. Globotxua. Horreztu asmatu gutxiago, Oianek urrengo pilotakadan. Dejadia, efektua zulora gure izen dut txapapera. Egin bida ondo urtetako, baina, klar, txartu urtetan da ninpena mutu. Ez dute asko peloteatzeko asmorik, Enrique. Ez da ize peloteetako. Sakea berreskuratu du Amianok. Berdinketa bakarra izan dugu orain arte. Iruna egon direnekoa. Unai. Aztertu egin zaio eta ezin nahi zuen jokaldia egin. Aurrera orain Amianok, Etxeberria. Ezin. Erori egin zaio ezker horma ikutu eta gero erdiak egin ditu Amianok 8. Oian Etxeberriak oraingoz. Bai, ezker gormia jota apurba jauziako bera eta ezkerra joteko ez dugu ondo harraputu dute. Apoto erakun baltze batzera etorri bien. Edarra jente mordu ikusten da, goiko pasillu bete. Mentili barezut gaur ikusi, Enrique, urtero etortzen da. Bai, hor zengo, nun behiten gaur jente asko dugu gote da. Han aurrera txoa hongo da dugu, lan dago mostra horra eta... Amabigarren tantoaren bila, Amiano. Olea luzea zabalera. Hotela esterretzen erraza. Oianek egin nahi izan duen egitea. Pelota lurrean gelditu zaio. 12 eta 8. Ezke horrek gauzok, profesionaletan da errez ikusten di, bai afezinen dago eta nino apur bat zaila di. Hotel lasterrin eruen da horrek gauzok, ofizio asko dira. Gazteak dira oraindik pilotari hauek 17 urte. Oianek 19. Unaik. Sake ona. Gehiegi zabaldu du errestoa Oianek eta 13garrena Amianorentzat. Errez behizaki, errez dago, ezkerraz erreztasunaz bildu pelotia. Zabaldu indeularreit, zabaldu. Orain arteko zulorik handiena zabaldu du Irundarrak. 5 tanto aurretik. Oso luzea sakea. Beste aukera bat izango du. Pasa asko ikusten dira, Enrique. Ez dira, bai, leuterdi barrunen paneka bat iken da, bai ez da. Ez di juten, beti luzetatera ez di juten. Aldala ondoa zartuta. Bigarrena indar gutxiagorekin, baina ona izan da. Ederra bukaera. Sake remati oso ondo, Amianok, Piskatxoa gora egin dio pilota, baina hala ere begira. Nola gelditu duen, hilda utzi du txaparen gainean. Hamalau eta 8. Eman da, sake hau ere. Oian. Erki. Bai, holan baten inderditzitxegoa zebentreo gero jaida. Errestotik bertatik bilatu du Amianoren eskubia. Eta bigarren aldiz zabaldu duenean ez du aurkaririk aurkitu. Eta tantoa beraretzat izan da, 5 eta 8 partzialaren ondoren. Sakearekin elkarri min egiteko aukera izango dute zuzenean tantoa sartzeneko ezpada, tantoa euren alde jartzeko.
Etxeberria. Ez da pelotaren bila ondo joan. Golea uste bezain ona ez da dejada hori ere. Hau bai, azkarra izan da. Asko arriskatu egindakoa. Bai, asko arriskatu, txapango zabaleko horretan behar. Ez da, txisturen batzuk entzuten ari gara falta izan delakoa den edo? Bai, jende baten batzuk protesta da harti gotik. Bai ez, buena izen da. Dejadi bez txapagan din bueno. Elkarri opariak egin dizkiote. Arriska guzkero hori paz. Arriska guzkero normala da, hola gopa izan. Etxeberria ez da botearekin asmatzen ari. Bera, eroritako pilota hori Amianok aprobetxatu nahi izan du. Pelotaren atzetik orain eramatea lortu eta horman gelditu zaio Etxeberriari. Bat eskerra zerun defetu apur bat perungoen eskartizen efetu eta horni jodabenien jauzit esperientzien falti bai, ez dien dabe, Etxeberria nabe, honino esperientziak itzitxo. Bueno, amar da amabos, honino partidua ez da erabakit, Ez. Ezkarraren piloteka da askotan okerre etxaten da. Eta horretaz ez da jabetu. Kasu honetan, Oian Etxeberria. Amianok 15. Etxeberriak 10. Gehiegi zabaldu, orain ere. Sakez 3 lortu ditu, errestoan utxegindako biak zenbatuzkero. Ezkerrean ez dio pelota utzi nahi eta pare bat aldiz horregatik egin diote ies. Zabalera jote jarran gero larra eta saki lelungo eruti, pentsa bida, ez erute jokaldize ino, horrek lan handize du. Amianoren sakea, lehen da biziko finala baino askoz azkarrago doa, bigarrena. Ondo zabaletik Etxeberriak, horreka saio luzeak egiten ari da Oiartzuarra. Golea altura handiz egindakoa, hortxe jardezake bere alde tantoa, baina azte hutsa egiten nekatuta ere bai. Arnazi epenta hona zer zelan hartuketa da ben, Arnazek hartu zinon da Etxeberria eta Holanda honien tantu egaltzi erreza. Da eroino tantu galdu, baina gaizki bilite zanguru eta kantzaute. Behartu egin du batetik bestera ibiltzera aurkariak. Eta gustatzen ari zait, kontrakantxatik pilota nola jasotzen dituen. Oian Etxeberriak. Erama bakarrik ez, gorputzarekin lagunduta. Jesko bitor hona dekota ondo dute, horretan ez dagoa da. Entregatzen naiz eta behartuta iritsi. Zaldibarko Lazar pilotalekuan, bertako torneoko finalak ikusten ari gara. Lehen da bizikoa Enara Gamindek irabazi du 22 eta 21 Leire Garairen aurka. Orain mutilen lauterdikoa ikusten ari gara. Unai Amiano eta Oian Etxeberriaren arteko indar neurketa. Mila 1988an antolatu zuten estreinakoz Bizkaiko herri honetako txapelketa hau. Amiano, gero eta alde handiagoa. Aireren bila, golea txokoan utzi, 18 eta 10, orain bai ondo bideratuta daukala. Tantu gainitu jo, ondo jokaute. Bai. Sakaute zelako rematiek, ondo jokatzen da. Darabil pilota, baita Oianek ere, baina 3 eta huts Oiartzuarrak aurre hartu eta gero bat egin dute 3. eta handik aurrera arte gero eta zabalagoak
lortu ditu Irungo ezkerrak. Urrutitik sartuko da orain. Altura eman Etxeberriak, golea txokoan, botera nahi duen egiteko, pipar eta ederra. Oso ondo amaitzen dabe. Ondo jokatzen, unai Amiano partidu hona egiten dabe. Nik apurra bestaldera ikustitxio, gaur umeia Amiano dominio, sakerreztu ondo, eta gero aide hartzen da nien be, velozia dundizaz da ondo manejatu. Helmugatik gero eta gertuago. Sake ona hau ere, errematerako aukera gelditu zaio. Arreskatzea erabaki du Etxeberriak, 30 bukatzen ari dela ematen du, Enrique. Bai, ja, entxe apur bat, partidu apur bat apurtute modu nik uste du. Hiliko ino gabizaran bat, baina. Gero, palo ondize motza, Zeraia Etxeberria, beti Amiano erazuen da besti defenditzen, horreta partidu palizan izartzen da. Etxi hartuta dagoela ematen du Oiartzuarra. Zirte Dozart egin du aurreko jokaldian. Eta horrela 10-etik 22 jotea. Ez da erraza izaten. Amiano. Ezkarrez jarri da Zabalean. Hau ere kanpora Oianek. Zabalako horrezi, karu urte mitza Oianik. Aurkaria ezkerra izan da askotan eskua abulera jokatu nahi izaten zaio, baina horrek arrisku handiak ditu. Eta hori gertatzen ari zaio zenbaitetan. Oiani, txaloak azken sakea ateratzera doalako. Unai Amiano, gaiztoa da. Aidez dotore bukatzeko aukera izan zezakeen hor, baina begira, kontrarasoan, zainen ondo, gurutatu dion pilota. Etxeberriak 11. Egoki zehaztu du pilotakada hori. Ezker horma ikutu, lauterdiko marra ere libratu du. Eta ea, zenbat gehiago egiteko gai den Etxeberria. Jaso sakea Amianok. Eskubiz horma askorekin. Eskumi topetan da bile Amiano, eskumiaz Amianok ondo ikin dugu. Bertan utzi nahi izan du bizi-bizin ez du asmatu, bigarrenean ere ez. Jokaldia egin gero, Oianek eta suerte apur batez. Iritsi ezinda gelditu da Amiano. Bai, tantu politen dugu Etxeberriak, oina hilero bizi ingo dugu, gaina eta batara junezko kontrarizioa, baina apurtuko ditu nervizuok eta ingo dugu abizaran. Lau tanto jarraian egin ditu, tarte batean Oianek, 5-etik 8 joan denean. Baina askoz sorta handiagoa beharko luke aurkaria estutzen hasteko. Gainean jarri du errestua Amianok eta hurrengo dejada. Ona izan da eta 13. eman dio Etxeberriari. Edo bizi, Zirte Dozart egiten ari da. Azken hiruretan oando atera zaio, baina ez ote da berandu xamar. Berandu xamar. Bizirik dagoen bitartean, lanean segi behar du. Etxeberriaren sakea.
eraman Amianok. Golea ona, atzerak atera du aurkaria, gantxoa, harrapatu Amianok, baina beste aukera eder bat bukatzeko, iritsi, eta orain bai bukatu du Unai Amianok. Jokoan utzitako pilota horretara, larri baina iritsi egita Amianok, baina ondoren ez du barkatu. Eta uste baino oreka gutxiago izan da markagailuan, Enrique. Bai, uste partidu egin jabe, ogorra egin jabe, tante duen ez da behin bastante alde dut. Ikusi txun tantuak, tantu honak, Partidu eta bitia meiru. Eta amazortzi tantu ikusi txu, ikusi txunek honak. Bueno, Unai, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, partidu estua eta orekatua espero genuen, baina markagailua begiratuta 13an utzi duzu, uste baino errazago. Bai, partidua hola kanpotik ikusita, nik oso zaila ikusten nuen, behar zan favorito garbian ikusten duen txapelketangatik eta partidu guztietan erakustaldi eman dulako, baina gaur ni oso zentratuta ibili naiz hasieratik bukaera eta horrek balio izan dira azteko. Oso bizi ibili duzu pilota. Bai, gaur egia esan gorputza eta dena eherkin nabaitzen nuen berotzen hasi naizenetik burua eta hankak bai nahiko bizi eta gustoa. Bera zure eskubiaren bila ibili da, baina asko kanpora joan zaizkio eta zu eskubiz ere defendatzen badakizula erakusten ari zara. Bai, jakinda ezkerrena zela errestu eta gehien bat zabaltzea junda eta bat kanpoa junjo eta etorri ditenetan ondo asmatuet baitea sartuta eta gustoa hortan bai. Bueno, binaka ondo moldatzen zerela, baina baita lauterdian ere. Bai, baina arte binakan emaitza hori lortutu, nahiz eta lauterri txarrak ez dian izan, baina lauterrein hau nahi nun irabazi eta lortu da behintzat. 2023a zer moduzkoa izan da Unai Amianorentzat? Egia esan urtea oso nahi izan dela, asko disfrutatu etela eta gehien bat jokun eta asko ikasietela nik uste eta horrekin gatu behar da, emaitzaz aparte, jokuare hobetzen jun behar dela eta disfrutatzea gehien bat. Eta borobildu hemen Zaldibarren irabazita borobildu duzu. Bai, urte bukaerako pari garra, hemen iraztea eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko. Zaila izaten da, porque pelotariak ekartzea bai, gero bate suspendidu itzen da bela, bila bizu zera, da gero beti, guraso batzuk eta beti keja bitzen dira. Bere zemi laguna txarreu epeni otzazula, eta bestia, eta beti urtian txapelketa dakotxean, batekin Enrique azarretuko, berakin azarretuko dira, hori normala da. Gure materialarekin ere asmatu egin behar da. Pilotaria oso exigentea dator espaldi honetan. Bai, eta, nik uste dut, Zaldibarko torreuan buruz, materialetan nire ustez bentzat, niko salidako egoten dira, baina materiala ona egoten da. Eta pelotaleko oso ona dago, eta txapelketa nik uste dut ondo antolatuta dagoela, eta aficionatu mailan parejetan, nik esan nuke punta-puntako txapelketa dela. 2 hiru honetan dauna, seguru. Gertatzen dena da, beste gauza guztietan bezala, hemen ere diru kontuak ez direla errazak, ezta. Badakigu, hemengo txapelketa erdia behintzat bertan bera gaituriko dago, beste txapelketa batzuetan ere arazoak dituzten normala dan bezala. Eusteko garaia da, baina ez da erraza. Ez da erraza, eske dia txapelketa antolatzea dakaz, 2 hiru bada antolatzea, eta gero beste diru laguntzak enpresetetan da eskatzen fan biozu, eta normalmente hori beti izaten da batero bi itzen da benak. Da gainera diru eskatzea fatia, nik uste dut inoiz bitxakula gustatzen, eta azkenean arduradun nagusia fan bihar izaten da, diru bila izaten dana. Eta horrek beti ikartzen du enredoa eta esker txarrekoa da. Bai, hori da. Azkenean da esker txarrekoa eta batzu borondate honakin imoten dabe, nahiz da gutxi emon, beste batzu, gero, atzetik igual ez dakit zenpentzeko dabe,
enpresa izuape eta bai, hor duda asko dago. Euska da, bada dirua bilatzea, beste bat antolatzea, gero frontoia txukunu ikutzea eta partidutako estein, bueno, ino faltau eta pelotari sekan egotia puntual eta, bueno, ba, 3-4 zerein izaten dira txapelketa ondoru bateko. Bai, eta azkenean mutilak eta aspalditan neska batzuk ere bai, baina bat mutilak hor zai daude. Eta orain 12, 13, 14 urte dituzten horiek txapelketa behar dituzte. Eta antolatzen ez badira horrelako txapelketak, zaila izango da haiek gora egitea. Bai, nik usten dut, bueno, federazioak antolatzen da benetik, bueno, provinzialako esaten danatik kanpora txapelketak pribauak interior bia diela. Pelotian mejoratzen jateko, pelotian nivela o maila, porque herrialde batzutan maila baju gauten da, eta orduan hona izaten da, beste herrialdekoekin da jolastu kontraen, eta bueno, nivela ikusteko eta nivela hartzeko bai. Eta hortarako nik uste Zaldibarko txapelketa oso ona gara. Antsotegiren sakea, azkena izango zela esatera ni joan, baina ez, azkena aurrekoa. Luze sakatu baitu. Haze giroa daukagun Zaldibarko pelotalekuan. Hartuko lukete profesional Montesek. Aztero horrelako sarrera bat. Sarrera merkatzu ipini dut. Pentsatu beharko dute. Ezkurdia. Zabaletik txokora. Erdira orain, Boleaz. Eraman Antsotegik, berriro Boleaz. Oraingoan luze txokora. Gantxoz. Horlako erregale bizirik zein Antzotegi. Ez du aprobetxatu Jonek, ez da Josebak ere urrengoa. Txokora Antsotegik. Hortxe bukatuko da partidua, 22. Pelotakada horrekin amaitu baitu Jon Antsotegik. Ez zaio berehala ahaztuko Josebari 6 egunen buruan.
Lau protagonista ikusi ditugu orain arte, beste laurak berotzen ari dira eta berehala ekingo diote lanari. Binakako txapelketako parte hartzaileak, Beñat Zubizarreta eta Ekain Lizeaga batetik, bestetik Ander Murua eta Javier Bairan. Atzelari indartsuak biak, ofizio duna aurrelarietako bat, bestea gazteagoa, eta ikusi dugu aurrekariak ona dituztela biek, eta pronostikoa hemen bildu den jendearentzat urdina, hala? Urdina. Eguneko 75 Ineli urdin jau, eguneko 25 horre. Horrek esan nahi du, sensazio onak dituztela Muruak eta Koiranek aurrez hemen jokatu dituzten bi partidetan. Lehen Etxeberriagatik aipatu duzu, Enrique, irailetik ona gora egin duela, Muruari buruz urte oso ona egin duela esan genezake aski eta buka. Bai, Muruak urte bilen urten dut txapeldun, urten nipen dut ondo da bilela eta badeko posibilitatik txapeldun urtako. Oin besti bikoto nadi, txapelketi hasi zan indanak favorito gorrizek ipintuzte zan. A ber, ze egiten da. Ze hilabetin gauzak aldatu egiten dita. Ander Muruak azken bi edizioak irabazi ditu bai. 2021 batean Morga Etxebarriarekin, hemen da ikusleen artean Aimar. Eta iaz berriz Arkaitz Eskuzarekin gaur egun biak profesionaletan. Bai, da igez Zubizarreta txapeldun leut erdi barruen, urten binaka eta lortzen da ben. Sekulako erakustaldia eman da gainera. Bai, sekulako erakustaldia eman da. Sake urdin, Muruak eta Koiranek hariko dute pilota jokoan. Nafarra da atzelaria, urrutikoa, korteskoa. Oso pelotari gutxi atera izango ziren, goil mailakoak behintzat, inguru hartan. Hau, oin artean galtzaile izan da beti, hainbeste konfiantza ez dauk ikentiek eta gaupez, urten zalde berren 3 partidu oso onak itu. Naitik daude Kineli behorren alde. Horrek 8-10 pelota galtzien lehen, normala izetezan, hemen bat, bi, 3 galdu eta amaitze zitu partiduk, eta horren minio pelota geza galdu ezik atzelari hona da. Baiko Gaspaldi, jozuen begiz, kontratua egin ere bai, baina kosta egintzaio partidak irabaztea, eta eskarmentuak lagundu eta gora egiten duen mutil honek ala ikaragarria baitu. Hasi da binakako partida, hasi da binakako finala. Atzealdean nor nagusitzen den, zerikusi handia izan dezake gaurko emaitzan. Oraingoz, berotzen ari dira eskuak bai Javier eta baita Ekain ere. Aukerari gabe aurrelariak, urrutitik sartu behar izan du Ander Muruak, jokoan haste aldera. Eskatu Lizeagak. Lehenengo tantu izateko tantu gorra, Bai. Murua, Zabalean Zubizarreta. Aurrelariari sartzeko esan eta aukerako utzi dio orain Koirani. Iritsi da Lizeagaren bolea. Sotamanoz orain, txapala. Lana gogotik egin behar izan dute lehen da biziko tantoa eskuratzeko Muruak eta Koiranek. Bai, zerak Lizeagak lehenengo pelota zu hartzea aide, bigarrenera aide guti euki denpori tortokatzera hua eta esku ipalizak itxea emoteko. Zorratzetik Sotamano asko jo, esku hunditu iten da eta ez da hona izeten partidu hona iten. Eta ikusi dugu Muruak ez duela
pelota hiruan ikusi arte aire sartzeko asmorik, lautik ere birritan sartu da, beraz jokoa nahasteko eta berak ere parte hartzeko asmoa duela. Dirudi. Ez du aprobetxatu keinua Guairanek, baina oraindik ere menpean dauzkate aurkariak. Zaiz zegoen Zubizarreta zabalean. Eixeago atzeratu dorain Guairanek. Horriak nagusi, lehen da biziko pelotaka dauetan, bigarren tantoan. Guairan. Zubizarretak txokoan utzitako ora, ez da iritsi. Guairan, bana. Muruak biztatik aldu ino peloti apurba zabaleruz juntat, ez da ikusi Zubizarretak zehingo da ben da haitik ez da jun pelotara. Begiron baletze, harintxo arrankakoan, bai ez da hon begire. Beste pilota bat atera dute gorriek. Ze pilota daude, ze pilota gilek egindako pilotak. Da bi punpanak eta bi terminunak. Por bat ezberdin edi, zarritzen europostotza egiten. Marki inezkero, marki kenduzkero, igerri zin jebiltzen dira. Da publikutik ez guk enpresako intendentia bezana, zein pelota da, ero zein pelota da, eta ez di atrebitzen esaten zein jan. Hobeto biltzen dela eta besti, zaitxu, zein pelota dan, kineli ingo jo baten destau inoka gurizeten horranka izartu. Erantzun indartsua Guairanek oso atzetik. Izeaga hasi da agintzen. Gora. Ezkerrasmatik gora. Behartuta galdutakotzat hartu beharko dugu. 2 eta 1 gorri. Dizia, pelotazo edarra oingun, da velozidadiaz, peloti, gola altzau garik kriston velozidadiaz. Hau ere Baikoren gazten taldean sartuta dabil. Aimar Olaizolaren aginduetara aspaldi entrenatzen hasita. Zubizarretak berriz, Anaia Zaharra. Enpresa horretan dauka. Baiko pilotan, Iraitz, ona jokaldia. Bejara Azkarra, txokoan, 3 eta 1. Aurrien ondo entrega jarrapu da nien, eske pegaku da bena eta muruak ez dutza antzipe monaga jo bidaben. Lehen da biziko 2 tantoetan urdinak agindu dute. Orain pilota aldatu eta sakea hartzearekin batera. Nagusitasuna Zubizarretarena eta Lizeagarena da. Ies egindakoa zabalera, muruak jaso. Aukerakoa Astigarragako atzelariarentzat. Tokia badu Guairanek. Baina ezin eraman. Hau bai, garbi galdutakoa izan dela. Bai, baina olako batzuk baditu Guairanek beti okitu gai. Aurten oso papelona inda. Lau tanto jarraian egin, Boskarrenaren bila. Beñat Zubizarreta. Murua. Lizeaga. Bezperan Tolosan jokatuta daude, bai Lizeaga eta bai Zubizarreta. Bai. Ekainek soroa memoriala aixe irabazi zuen. 22 eta 5 zeneko labakarekin. Eta Zubizarreta tanto bakarrera gelditu zen aurreko finalean. Murua, sotamanoz, peloteoa parekatu nahian. Jokoan Arroxa Marutzi, erraz iritsi da Zubizarreta. Beñat, Ander, Beñatek ez du asmatu. Anderrek atzera. Pelota txarra, ondo eta. Utzi Guairani.
Zubizarretak azekien tokiz kanpo zegoela Lizeaga eta goiko txapa jodu bere boleak 2 eta 4. Bai, boleidik eskun la pratzista lapen eto eta gora urtotaz eskutik eta goiko txapara. Pelota berarekin segitzea erabaki dute. Gorriek aldatu dute lehendabiziko tantoa egiterekin batera. Sakeari etekina ateratzeko ona izan litekeela edo pentsatu izango zuen Muruak. Ia dominatuta egon dira pelota honekin orain arte, baina jakina sakea aurkariak izan da. Oso luze, zazpiterdian egin du pote. 6 euro kineli garba. Norbaitek asmatzen duen. Azken emaitza eta bada ezpada ere. Erdiko, hainbeste jente otera partidu normal badoia. Pino gizango dira zartetainak. Eutxi ezkerrez sakeari Lizeagak, Koairan. Loteka da ona. Murua, utxe egindakoa txokoan, atzera Zubizarretak. Utze egin jaku eta buena inagen inpozik. Zubizarreta, hotzean ezkerra idez gantxoa Lizeaga. Zubizarretaren gantxoa ez da eraginkorra izan, eskuinka da ona Muruak atzera. Ipareta, harrapatuko du Beñatek. Ondo utzitakoa Anderrek, 3 eta 4. Ai, oingo tantu, ondo joka dute eta bere ikustetako zamoroko. Eskumbia zornabetxek efektuaz lehenengo eta zuruen efektuaz jadatu, izkerrera bako efektuaz oso ondo joka dute. Efektu handia hartu du gainera pilotak, Bai. Oso ondo ametuta, ikustetako moroko tantu. Lizeaga mutila handia da eta behar bada zuloa horra aurkitu nahiko du Muruak nola ospatu duen 3. Motibatuta etorri da oso. Alik eta luzen sakatzen saiatuko da, pelota gozoa gelditu zaio aurrean min egiteko, berriz ere txokoan, Jaso Zubizarretak aukerako hautzi dio Koairani, ona eskuinka da. Baita ezkerrez Lizeagak eramandako ere. Berriz ere ezkerrez, gehiegi zabaldutako pilota kontrakantxara, Launa. Launa igualez. Bigarren berdinketa. Ondino ez da, atzela EGP zeinek domina gorda biz burrukan. Bueno, partiduzu nongo di burrukan, baina. Ezkerraz, larrai eta eskumera. Eta bitxikeria gisa, Gipuzkoako txapelketan buruzburukoan Leonetek Muruari 22 eta 5 irabazi zion. Eta jendeak Ander dela pentsatu eta zer gertatu ote zaio eta esan digu jende askok esan diola bera zelakoan hori galdetu diona, baina ez beste Murua bat omen da, Arkaiz, juvenila oraindik. Eta Ark galdu omintzuen 22 eta 5 eta ez Muruak. Harrigarria baitzen Murua bostean gelditzea Edonoren kontra ere. Bai. Gaur egun afizionadoetan dagoen pilotaririk onenetakoa baita, gainera etorri zaio Koairani pilota, ez du gainetik entzen asmatu. 5 eta 4 bizpairu huts egin ditu Koairanek. Bigarbi eta 3. ezker normatikora joan zaion hori behartuta agian, baina Oin atropella egin jo pelotiek, hori reflekuen falti da, ez du kalkulo ondo, zelan etorriko den. Zubizarretaren sakea. Muruak airez erantzun. Lizeaga. Sotamanoz Muruak. Baita Lizeagak ere.
Boterik egiten utzi gabe pilotari, atzerak atera du Zubizarreta Muruak. Jokoan utzitakora iritsiko da Taundarra, kontrarasoan deja da egin, bipareta orain Muruak, eta hori zertzen, falta eman du epaileak. Bosna, haze tantoa. Txapi jokoan, juez eta poskoto guri gaia, niri gaia, txapi jokoan. Ekitakan ibili dira bi aurrelariak. Hortxe duzue. Bipareta Muruak, eta aurrenko dejada Txapara. Lehen aipatu dut, eta nik uste Ander Murua askotan saiatuko dela txokoan uzten, badakielako mutila handia dela eta gune hori estaltzea koste egingo zaiola Lizeagari. Baina horretarako Zubizarreta ere zabalera atera beharko du. 3. berdinketa. Murua oso luze sakatzen ari da. Guairan. Murua. Sartu egin da, Zubizarretak toki askorik ez zuen. Urdinak aurretik. Eta Koiraniek, aipatu dugu, galdu dituela pare, baina ez dirudi konfiantzari galdu duenik, ematen ari da. Ez, ematen ari da. Ordutan Laurdeneko bideia dauka, bizidean tokitik ona. Kortestik Zaldibarra, baina esan digunez, irabazten baldin badu, gustora joango hemen da etxera. Besto talardu, irabazten badu besto talardu, berandu txakunar. Muruaren sakea oso ona. Aurrean gelditu zaio Lizeagaren erantzuna. Eta Zubizarreta ondo ez, orain defentsan. Eramatekoa zuen. Bueno, atropella bina, ja, boskadroa etorre da atze duzke, eta ez zaizan pelota erreza. Atze duzke torti hola noren monta duen pelota bati boskadroa baino, beti izaten da zaila. Ekain Lizeagak esertzea erabaki du. Giro ederrean jokatzen ari dira Olazar txapelketako azkeneko finala. 1988an ekin zioten lehendabiziko txapelduna buruz buru Jon Bazeta izan zen. Mujikeka menderatu zuen finalean eta lehendabiziko binakako finaleko pilotariak historikoak Lujanbio eta Pezetxea, Arzalluz eta Satrustegi nafarrak laurak. Bai. Eta gero Lejardi profesionetara pasadiren pilotari asko eta asko. Koka, Eraso Luze, Barberito, Murua Mendiaraz, Berra Ondo, Galartza Boskarrena, Irapu, Txafe, Oñatz Bengoetxea, Aratz Mendizabal, Jokin Altuna, Julen Retegi, Iker Arretxe, Jona Pezetxea, Olaetxea, Riko, Jaunarena, Ezkurdia, Artola, Ander Errandonea, Bakaikoa, Idaitz Zubizarreta, Pello Etxeberria. Zein ez da txapelketa honetatik pasa, Enrique, oso gutxi izango dira. Baten bat, bai, beste arazun batzuk etik ez da lako torri gure. Baina, gitxi. Lizeagak atzeratutako pilota hori ez da iritsiko. 6 eta 7. Monten da Lizeaga, Monten da peloti. Oin be pelota zadarra. Da goiti parik frontiz erditik azpitik. Atzerak azetorrela saiatu behar izan du Koiranek, baina ikututa zetorkion. Airez sartu da Murua, ondo Lizeaga. Frontiz erdian, jota. Zubizarreta, gutxitan sartu da Airez. Guairan.
Botamano Muruak. Erreman dio Astigarragakoak. Aurrean geldituko zaio Zubizarretari. Botera atzera Ataundarrak. Lizeaga. Muruak ezin. Guairan. Gozatu gabea, baina pilotaka da indartsua. Aukera eman dio Muruari. Ondo, Beñat. Atzelarien arteko lehia. Zein baino zein indartsuago. Ezkerra libreagoa Guairanek. Ona izan da, ona. Ona. Metro erdia ekipo bai. Bai. Lizeaga. Ezkerra erakusten ari zaio Guairani. Tanto honetan. Zubizarreta. Murua. Ez da hori gona Iranen dako, ino bizkarra erakusti itxako asko guztetan horri. Gaintxe berdin dudu. Biak zazpigarren kuadro parean. Egotaka da onak hoz. Muruak sartzeko beharra ikusi du. Kanpora joan zaio bipareta. Da barruren sartu balaude, Salaberriak edo Zubizarretak harrapokotzen. Laugarren berdinketa zazpina ditugu. Lehen da biziko partida tanto bakar batez erabaki da. Enarak Amindek 22, Leire Garaik 21. Bigarrena Lauterdikoa 22 eta 13, irabazi du Unai Amianok Oian Etxeberriaren aurka. Eta binakakoan berdindua izan da lehen da biziko Erena Benipein. Murua. Lizeaga. Zezkarka da Guairanena. Botibolea. Ondo eraman du Lizeagak. Atzera Muruak. Guairan. Ondo, Ekain. Bila doa Zubizarreta, azkarretorri zaio pilota, ondo atera du ezkerrez Muruak. Arrasatekoa sartu da. Ez du aprobetxatu Lizeagak, oraintxe du Zubizarretak, min egiteko moduko pilota, txokoan utzitako dejada hori harrapatu du aurkariak eta aurrengoa ez. 8 eta 7, Beñat motzean jokatzen artista da. Bai, ahora motzien guztuen Murua ondo dabil, bai laburri inazten dienien lehen behire bat ziutzat, oin harrapo dugu barrun. Hiru tanto jarraian egin dituzte gorriek. Murua zuluen, Murua zuluen da Guiran ailegetako atzin. Eta zelariek aurreko tantoan oso lan ona egin dute biek, Bai. Nana bizi ondo jokatzen, Holan segitzen bada bedanak partidu ez duku zimidau. Zubizarreta. Murua. Atzetik aurrera joan da eraman du Javier Guairanek. Murua. Bazekien Lizeaga aurrera joana izango zela eta ez ustean harrapatu nahi izan du. Eskuinka da ona Guairanena, aukera utzi dio aurrelariari. Murua. Ondo atera du Zabaletik Zubizarretak. Murua Zabalean. Atzeratu. Guairan. Lizeaga. Pelotari galdu gabe dago, Astigartarra. Ona eskuinka da. Baita erantzuna ere. Muruaren gantxa oso ona. Zortzina
ibili egin da pilota hori lurrean bota egin duenean. Bai, oso ondo hartut, eta harrapetako bertan ondo jarri joan bier. Ander Muria puntuaren puntan dabil afizionatu mailan, tarteka aspetik ere deitzen diote, entrenatzera joateko. Altunak izan zuen azken esparrina lauterdiko finala jokatu aurretik bera izan zen, eta orain badirudi esperantza galduta zeuden pilotari batzuk animatu direla aldaberen debuta ikusita, Enrique, 27 urterekin eman diote aukera, eta horrek beste batzuengan hori esango du goizuen zelako bierri zena duen, necesidadi duen handizik dela. Ja, bueno, lehen ematen zuen 20 urteko pilotaria zaharra zela. Eukeri eukiz gero gazti hartzeko, ondo. Baina honezik sartxu ondo. Buruak pelota moztuta, ezker horman lortutako tantoak, berriro aurretik jartzeko aukera eman die. Zuretzat ere zuztekoa izango zen, ez? Aldabe profesionaletara pasatzea? Adinagatik bat dio. Adina ekipino niri hainbeste txatan pasetan, gogorako profesionaletan da buena dana egiten da. Segun zelako materiala eta zerien, profesionaletakotan ipentot bidala apur bat toko gehiz. Bere tamainuen, afezin eguna zan. Profesionalak beste gauza bat, toke gehitxo eskatzen da. Burua, tokea erakusteko moduko pilota du hor. Jaso lehen da bizikoan Zubizarreta berriz ere lehengo tokira. Erasan batetik bestera, lortuko aldu helburua. Hiru pelota zail eraman ditu Zubizarreta Kuairan. Ederra, eskuinka da hori. Ona, Kuairan. Oso tanto ona, Oso ona. Partiduko tanto izango da, oso tanto ona. Izeaga zuzen joan da esertzera. Mendean hartuta izan ditu lehendabizi Muruak aurkariak. Zubizarretak defentsalan harrigarria egin du. Pelotarik onena. Ze pelota erun da ben, lehen gaurrin jeratza etorretxe beruen. Pelotari jeixeti zer dan. Egira, ze jendetza dagoen gaur hemen. Zaldibarko txapelketetako finalak ikustera etorrita. Sarri onda asko, nik aurten pentsetot iguel gehitzuen eta ikusengo dala. Lehen urte baten onzan topera, guri unaguena Fernandez lejardi azkarate, lejardi azkarate izango zen. Bertako inguruko pelotariek eta eteka itzela onzan behi gerbe gehiago bapesta behar. Da, gente kantu den ambiente ona, da politia. Ekain Lizeagaren zain beste hirura kantxan. Tratu handia hartzen ari dira bi atzelariak batipat. Frontisetik urruti maiz jo behar pilota. Aurrean ez inutzi eta horrek ahalegin bat eskatzen du. Eta partidaren erdialdera inguratuta gaude. Luzea, Muruaren sakea, makurtuta, eraman du botiboleaz, Lizeagak. Begira, ze gozoki utzi dion Kuairani, baina barruan izango da, baina toki txarrera, joan gainera. Pelotak adarik onena. Lau eta gutxeko partziala orain Urdinek. Erdira iritsita Murua eta Kuairan. Arrasateko aurrelariaren sakea.
Orain artekoa luzeak izan dira, laburragoa eta indartsuagoa, oso aurrengo errematea, 12 eta 8. Azken 2 urtetan Ander Muruak irabazi du binakakoa hemen Zaldibarren, 3. nahi duela argi dago Enrique. Bai, ondo jogatzen, Gorrizep ondo jogatzen, Gorrizep ondo jogatzen da, ez da kasualidadez irabazten da, joka dute irabazten. Maila handiko finala. Afetzin hau maila jotitzeteko. Epaileak itxaroteko esan die pilotariei, Elzardi arrastoren bat dagoela kantxan, eta ura lehortu arte ezin dutela berriro pilotan hasi. Sagasta eta Sánchez dira Josean eta Jesus Maria gaur hemen epaileranetan ari direnak. 5 eta 8 partziala egin berri dute Muruak eta Koiranek. Pare bat pilota galdu ditu Javierrek, baina oso ondo jokatzen ari da. Murua. Asko behartzen du sakearekin. Aurrean pelota ona harrapatu, oraingoan engainatu egin nahi izan du. Aukera Zubizarretak, azkarra bipareta, ezin eraman. 9 eta 12. Ondo jota ormabiku, da ze abiadura juntan. Murua ondo juntan, itxe harrapu dugu, ezin. Abantaila lehen da biziko gantxo horretan galdu du. Bai. Entregatu egin dio aurrean Lizeagak, baina ez du bihurritu gantxo hori eta ondoren aurkariaren mende gelditu da. 9 eta 12. Zubizarretak iaz Ariztegiri irabazizion. Lauterdiko finala. Aurten binakakoan ari da. Muruaren erantzuna airez, bipareta hori harrapatuko du Arrasatearrak, eta agintzen orain Urdinak. Begira Koiranek, nun jarri behar du. Eraman, Sotamanoz Lizeagak. Lizeagak ondo, peloti duten. Muruak orain. Bipareta hori, eraman, ozta. Moztutakoa, jaso, Lizeagak, golpe hartu du gainera paretaren kontra, atzera egin behar Astigartarrak. Koiran, Gerrialdean edo, ikusiko dugu ze ondorio izan duen, ondo atera du atzetik. Koiran, Lizeaga, gehiegi, lehen gertatu zailago beste batean, 10 eta 12. Lizeagak golpi hormi partu. Herriaren ezkerraldeari hortxe izango da, begira. Golpea, bai. Begira. Keinua nola egin duen. Zenbana atxeden dituzte, 4 buruz gure bezala edo 3? Atxedenak 4 minutuko, bakotxak. Bata 4, beste 4 hartu ezkero 8. Nahiko izeten da, Bai. Deskantzu alde nahiko izeten da. Profesionaletan bikoak izaten dira laburrenak, gero 12an eta 18an gelditzen direnean 3. Baina hemen minutukoak dira eta azkar pasatzen da minutua. Mokuru beteta Zaldibarko Lazar pilotarekoa. Maila handiko finalak ikusten ari gara. Beti ez da ala gertatzen. Ez, inoz partidu hona izango da, lakuno eta abitxe bost bezorte dita. Baten zahal egite begino, Regino, favorito klaru izien, da gente pikinelak eta danak euren alde egiten da pizenero gatu zen. Bien. Ba, irurero. Hemen galtzen duena gutxienez 10 tanto eginak izango ditu. Hori baita Gorriek daukaten tanto kopurua, 10 eta 12. Lizeaga, golpeak ez dion kalterik egiten hemendik aurrera. Zubizarreta. Bila doa, baina erori egin zaio pilota.
Nota onai pitxoko moruen, lau pelota da bat pese apur bat falletan da benik ero. Da Licea parece pelota duna da esa pelota galdek harrapaituen. Holan partidu oso biti gatzasen. Lehen baina nahi zuen erremate egin Zubizarretak, Muruari denborarik ez emate aldera. Baina azkarregi egin nahi izan du jokaldia. Ez du asmatu eta berriro Muruak du sakea bere baitan. Zazpitik gertu botaratziz pilotari. Guairan. Barrura egin dio pilotak. Muruari. Azkarkara dotorea. Guairanek. Murua. Ondo, txuloan. Beste aukera bat. Arrasatekoak. Ederra hau ere. Bila joatekoa izan zezakeela ematen zuen, baina hirugarren aldiz txokoan. Buena, oinbe, da bota hundize. Berriz ere txaparen gainean eta errazan hautxe egin du Zubizarretak. Utzbarik nipento zabalea deja ditek undala eskerraz. Han fallo da bela, fallo ditzela. Está ditzen, buena aitea, ez da. Hortik, zabalera deja ditek, intenta. Amalau da amar, ontsa bentaja txutotza, Oin, ez da, partidua apurtute, baina... Eta Muruak atzen ez du ezer jakin nahi Lizeagarekin, erraz ari da kentzen. Eta joko aurrera eramaten saiatzen ari da. Lau aukera izan ditu, eskubiz jotzeko. Eta Laura txapa gainean moztutako pilotakadak izan dira. Andoren sakea. Gaizki kalkulatu du Lizeagak, atzera xeago, joango zitzaioa uste zuen, gehiegi itxaron du eta gero ezin jaso, zuzenean lehen da bizik sakea oraintxe egin du Anderrek. Uniko ikisengo da pentote Liceo Morga, Murua, hirugarren txapela, irabazten badago, oino ireztago irabazi beha, hiru txapela olazarren, deko zenik. Hilare hor... Palmares osoa, eta ez esango nuke... Fernando Azkaratek igual, hiru final jokatu ingo zituen be, irabazi ez dautuzta. Irabazi bat bai, bi ere bai. Eta beste final bat galdu ere bai, baina irabazitakorik ez. Hiru jokatu. Bai. Baina irabazi bi. Muruak gaur irabazten badu hirugarren, ostantzin Fernando az parra dutengo. Bai, eta aurreko bi urtetan Mataren kontra eta De La Fuenteren kontra irabazi zituen finalak eta biak Asperekin ari dira jokatzen. Gantxo luzea eta ona. Deja da! Harrapatu bai, baina ezin txaparen gainean jarri. Buena inbalotza, ja Murua itxitxon da, eta tanto ikusta segurua. Ja itxitxon da, tanto da Murun da, heldu ina Lizeaga, Orain arteko alderik handiena 16 eta 10 urdinak aurretik. Zein baino zein hobeto jokatzen ari dira. Bere burua luze inda bota du aurrera Astigartarrak. Alferrik ordea. Muruaren sakea. Eskubiz erantzuteko moduan Lizeaga. Guairan. Ezkerrez orain Korteskoa. Muruak erdira gantxoa. Guairan. Ondo. Norabide egokia, pilota azkar. Murua. Bote egin dio Zubizarretari. Gero eta aukera garbiagoak Muruarentzat. Asko behartu du. Asko eman dio. 17 eta 10.
Ondo mozten dabil murua txokola, da ingeraz da. Gero ormabi banek ahi bait, joko nahi. Hala, hausteko arriskuan dagoela ematen du. Bigarren zati luze honetan gehiago dira. Urdinak eta horren isla markagailua. Tanto behar dituzte Muruak eta Kuairanek. Kantxa lehortu omen dute. Baina ez dira pixka bat ikusi duen zoruan edo. Zerbait esan dio Muruak epailari. Badoa. Aurrean gelditu zaio. Bipareta azkarra, jaso Beñatek, gainetik pasarako ahalegina, oso pelota zaila jaso du Lizeagak. Oso pelota zailak egiten da Lizeaga, Lizeaga da bilek ez da una partidu ditu. Pasatako pelota zuen eta airez. Burua, txokora berriro, horik nor bukatu behar du, Ander? Anderrek berak. Berriz ere moztuta gainera. Nauzitzen dabil Ander Eurrin. Utzuz gitxi, inger asko emoten. Arrasateko kuadrilla matero badago horre, bombo eta guzti. Eta zurekin berbetan ikusi dudan pelotari bat, arrasatekoa dela okerrezpanago, Mauri Zubillaga, ezta? Bai. Gura ere alda honeko atzelaria, herri berekoa. Gure denporako hori. Bai. 18 eta 10. Zortzinakor arte, bete-beteko finala ikusi dugu. Orain aixeari dira nagusitzen Urdinak. Pasa adierazi du Jesus Mari Sánchezek. Etzen askogatik izango. Ez gustosa marrin, baina errezan hori biliko zen. Pasaren marraren bila dabil, ia sake oro. Ander Murua bat atera du. Ezker hormarekin astuta laburrantzean. Baina beste guztiak luzeari da. Zubizarreta boleaz. Utzi Muruak. Aurreratu eginda Ekain. Ander, hirugarren aldiz jarraian airez sartu behar izan du atzelari gorriak. Laugarrena du hau. Lanak eraman. Pelota zailek asko du. Hala. Azken izeinaren honenaz. Ematera joan da Sotamonoz. Eta horretarako eskuan ondo sartu behar da pelota. Orain bai esan genezakela hautsita dagoela finala, Enrique. Bai, oin apur bat, oin abila txomatingo dabe, bai, ja, oin partidu bueltea emoti, suertetan di, bai, zaila. Kuiran hiru pelota erobota jo bai gitxi galduta. Bai, eta ematen, Bai. Bi eskuekin. Oso ondo, korteskoa. Zubizarretak oso atzera joan behar izan du. Kuairan. Ederra eskuika da. Eraman, Lizeagak. Berriz ere lehen gotokira mina hundi egiten ari da hor. Txokoan. Tanto pila bat egin du. Txokoan indarra eman da. Ander Muruak historian lehen da biziko aldiz. Hiru txapelketa jarraian irabaziko dituen pilotaria izatetik oso gertu dago. Behitzotzen enpresak egun ematen.
eskubiz eraman duia tokirik gabe gelditu den arren, aztertu egin zaio Muruari, Ekain. Bairane jaso oso atzetik, Lizeagak eskuinka da ona, baina behera egin du pilota horrek. Hora! Enmatera, joan da 8tik ezkerrez. Beste pilota baten bila. Zubizarreta eta Lizeaga badute oraindik esperantza. Markagailua itxuratzeko ez ezik. Aurkariak pixka bat estutzeko. Berria izango da, Enrique? Bai, berri izango, inezego dunetako, Murua galba du. Aire zerantzungo dio sakeari. Pelotak botea egin ez dezan. Pelota berria Garrizkori bai baitauka. Beñat Zubizarretaren sakea aspaldiko partez. 8 eta hutseko partziala sartu baitiete arestian kontrarioek. Zubizarreta, ondo markadutako gantxoa, indarra handirik gabea, baina nahikoa 12garrena markagailura iguarazteko. Eta ondarra zain gelditu da, une egokia ikusi duen arte. Alferrikakoa izan da Muruaren ahalegina. Amabi eta hogei. Urrengo xedea, beste tanto bat egitea. Pausu on behar dute. Urrutira begiratu gabe. Lizeaga. Oso urrutitik sartu da Murua. Lizeagak eroso joka ez dezan txokoan utzi du. Eta orain beraiek hasiko dira nagusitzen. Ondokoarek, bairan. Muruaren gantxoa ederra. Muruaren gantxoa gota garrena. Berak aldatu du gainera peloteoa. 3 pelotazo joditu Lizeagak, eroso. Aire sartu da lauterditik, pelota zabaleratu. Eta orduan aldatu da tantoa. Bakarra falta zaie Muruari eta Koairani. Txaloak entzungo ditu Arrasateko aurrelariak. Azken sakea atera du. Koairan. Ez du pelotara erak nahi bezain ondo jartzeko aukera izan. Berriz ere lehengo tokira min handia egin duen gune horretara. Ipareta, gainean alda. Falta eman duela uste dut, ez. Ontzat eman dute epaileek eta jokaldia eginda bukatu du Ander Muruak partida. 22 eta 12. 8 joan direnean. Enrique ez genuen pentsatuko partidak alako biderik hartuko zuenik. Hainbeste apurtuko zanik, bai azkenien asko gogortu dira zerak. Eta bigarren zatian nagusitu egin dira. Aitor Elordi eta Aimar Morga Etxebarria sariak ematera etorri dira. Eta aurki ikusiko dugu Ander Murua eta zorionak emango. Bueno, Ander, zorionak. Zerre asko. Inor lortu ez duena lortu duzu. 3 aldiz txapelketa hau irabaztea. Bai, momentu honetan ez daukat hitzik, ez pixokat kasi emozionatuta, bai. Oso gustora, increíble.
herritik jende asko etorri da gainera. Herritik jende asko etorri zaizu animatzera. Bai, lagunei asko gustatzen jaki egun hau nire bai. Beste 2 urtetan asko etorri dira aurten. Oindik eta gehi haukaz, 50-60 lagunetik gora. Oso ondo. Bueno, partida hasieran bi atzelariak fuerte hasi dira eta zaila zegoela ematen zuen partidak. Bai, kriston abiadura ematen dut biak, ez? Bai ezkera eta eskumakin. Eta hor nik uste binatetan ni aurrean ibili garela, pelota ezin aurkitu batez ere airez, eta ezakegun ondo nun jarri. Eta gero pixkate 2 pauso atzera eman dut eta iniziatiba hartu dut, eta hor nik uste hor txokoan mina asko nintzatela. Bai, hori esatera ninduan, tanto mordoa egin duzu txokoan moztuta batipat. Bai, hemen 2 pareta asko irtetzen da, eta 2 pareta definitzen bazu txokoan tokia utzi barrozu, orduan segatu nazorekin jokatzen eta ondo urten da. Bueno, 2023a uste dut oso ona izan da. 2023a oso urte ona izan dela zuretzat. Bai, igual onena ez, baina bueno, oso gustora nabil azken hilabete hauetan, eta hola urtea bukatzea zer esanik ez, eta urrengo urtea bai ona izaten den. Bueno, Jokin Altunaren esparrina, lauterdiko finalaren aurretik, Asperekin tarteka entrenatzen duzu, orain Aldabek debuta egin duela hainbeste urterekin ikusita, itxaropen izpi bat izango duzu oraindik salto emateko? Bueno, esperantza hori beti ez. Ezkenan polita da esperantza hori eukita, eta Josebak egote 7 urtekin debuta egin da, eta bai, senar eta hauek urte gehiagokin, esperantza hor dago eta horrekin jarraituko, eta Jokin Altunekin entrenatzea, hori bizitza guztirako eramangot, eta zoti inoz ez dugu. Erki, ea aurtengoa bezain ona edo hobea den datorren urtea. Bai, eskerrik asko. Ander Murua 3 aldiz irabazi du Zaldibarko Lazar txapelketa eta unkituta dagoela aitortu digu babes handia herritarren aldetik. Eta bien bitartean sari banaketa egiten hasiak dira. Lehen da bizi neskak, Leire Garai, asko bizi du Gasteiztarrak pilota eta pena handia hartuko zuen gaur Enrique partidak nola ies egin dio ikusita. Ies egin dio, besteak ere asko jokatu da. Beste asko jokatu da, ies egin dio, ez da izen partidu txarrain jagelako. Enara Gamindek ere esan digu, urte ona izan dela oso berarentzat. Horrek esan nahi du, Enrique, hemengo irabazleak urteko pelotari onentsuenak izan direla. Bai, hori suerti bizeten da, pelota ezetan da bizetan nien, da leku batzutan batzuk biltzen dio beto, txuak bestadutan besta batzuk, nepen dute finala jokatitunak ondo da bizena dira. Bigarren finala, lauterdian bi gipuzkoarrek jokatutakoa izan da. Penarik handiena behar bada gaur berea eman ez duelako irudietan duzuen pilotari honek izango du. Oian Etxeberriak pronostikoa pur bat bere alde zegoen gaur hemen oso ondo hasi da, lehendabiziko 3 tantoak zoragarriak izan dira. Baina gero ez du bere tokia aurkitu, Enrique. Gaur ez du berena emon ez du bere egunet, da hemen ituen partidutatik izan da partiduik ez. Lehenengo iban eskasa, bai ostantzien eskasen eiteko. Unai Amianok irabazi dio, ondo irabazi gainera, 22 eta 13. Pozik zegoen Iruindarra. Harentzat ere urte emankorra eta oparoa izan da 2023. Azken 4 protagonistak, 2 bikoteak, azpitxapeldun, Beñat Zubizarreta eta Ekain Lizeaga. Norgehiagoka polita izan dute hasieran bi atzelariek buruak berak esan duen bezala ezker eskubi biekin ematen diote abiadura pilotari. Ez dute erraztasunik izan airez aurrean sartzeko. Botea jokatzea erabaki eta emanaldian zehar aipatu dugu Enrique berak edo esan duena txokoan min handia egin duela. Bai, txokune min handia. 12an gelditu dira, irudietan ikusi dituzuen bi pilotari gazte hauek, 17 urte Beñatek, 19 Lizeagak ondo bidean aukera gehiago izango dituzte. Ataundarrak iaz banaka irabazi zuen, Kaiolan, aurten finalera iritsi bai, baina ezin
azken partidan 22 ailegatu. Azken bi txapelak eta bi garaikurrak partida biribila egin duten bi mutila buentzat. 23 urte aurrelariak, bat gutxiago, 22 atzelariak. Irabazten baldin bazuen itzulerako bidaia gustu egingo zuela aitortu digu Javierrek eta alaxe egingo du. Itxura ona eman da, partida bikaina egin da, Zaldibar torneoko txapela buruan duela joango da atzera, Kortes aldera. Lau irabazle, lau azpitxapeldun, antolatzaileak, babesteleak, denak elkartu, eta 2023ari amaiera emateko argazkia aterako dute. Txaloak, azken txaloak entzun, eta hemengo festa amaitu da, Enrique, datorren urtean. Herriz ere pelotari honenak ekartzeko asmoz izango zarete, 3 kategoriatan. Bueno, hori esperantzi dekaute segidu ikutzau ekarten. Besterik ez, Zaldibarko Lazar pilotalekuan amaitu da festa, urte berrian guztioi, eta kontu gehiago izango dituzue arratsaldeko 5:00 aurrera Euskal Telebistaren lehendabiziko atean. Gero arte, agur, urte berri on. Agur.